Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, egunetik egunera gertuago ditugu inauteriak, eta ni urduritzen hasia naiz, pasaden astetik berezik. Jo, oraindikan astebete bino gehiago itxarotea tokatzen zaizu, edo, justo astebete, ez? Bai, justo astebete, bai. Itxoiteko hortara. Guk bitartean, entretenitu egin beharko zaitugu. Horretan ez pentsatzeko, ze iruditzen zaizu, bukatzean, pizza jatera joaten bagara. Ez da ideia txarra, Baina pizza izan behar du zehazki, edo faltzera... Ez, pizza izan behar du. Zergatik, gaur pizzaren nazioarteko eguna delako. Beren, yo, ¿cómo le hago pa' comerme yo la pizza? Que me acaban de mandar, me la comer o la dejo, quizás me quieran matar. A que gente batallosa, no dejan de molestar, siempre están mandando pizza, ¿dónde iremos a parar? Llegó la pizza, me la acaban de mandar, bien calientita. Bueno, bazkaldu berritan nago eta orain ez hitz egin berriro jateaz, mesedez. Beste zerbait konta diezu inauteritan ez pentsatzeko, venga. Nik badut zerbait. Gaurko egunez, 1980ean, Alemanian, Berlingo harresia eraisteko obrak hasi zituzten. Ofizialki, babeserako harresia antifasista izena zuen muruak, 154 kilometroko luzera zuen, eta mendebaldeko Berlin eta ekialdeko Berlin banatzeko eraiki zuten. 1961etik 1989 arte iraun zuen. Bigarren Mundu Gerra amaitzean, Alemania, Ameriketako Estatu Batuen eta Sobietar Batasunaren arteko norgehiagokaren lekuko bihurtu zen, eta azkenean, 4 sektoretan banatu zuten. Amerikako Estatu Batuena, Erresuma Batuena, Frantzia eta Sobietar Batasunaren menpe gelditu zen. Sobietar Batasunak zuen zati nabarmenena eta beraz beste 3 1958an kontroleren mugak batu zituzten. Une horretan Alemaniako muga ekialde eta mendebaldearen artean banatu zen, eta beste aldera igarotzeko bide bakarra zen Berlin. Gora bera askoko urteak izan ziren jarraian, eta 1961 abuztuaren 12tik 13 gauean, abisurik gabe, harresi osoa eraiki zuten. Harresiaren bizitzan zehar, 5.000 iesaldi zenbatu ziren mendebaldeko Berlinera. 192 pertsona hil zituzten tiroz zeharkatzen saiatzeagatik, eta beste 200 zauritu zituzten. Urte luzez tentsio uneak bizitu zituzten, eta 1989ko udan, herriaren presioari ezin eutsiz, muga zabaldu behar izan zuten. Urte bereko azaroan, Alemaniako herritarrek Berlingo harresia bota zuten. Bi aldeak elkartuz eta muga utziz. Hilabete batzuk beranduago, 1980ean, esan bezala gaurko egunez, harresia kentzeko obrak hasi ziren. Hori bai izan zela gertakari goraberatsua, nik badut beste bat lasaiagoa dena. 2004ko otsailaren 9an, NASAk Europako Espazio Agentziarekin, ESArekin lankidetzan, Saturnora bidalitako Cassini-Huygens zundak planetaren argazkiak egin zituen. Eta irudiak lortzeaz gain, uinen, odeien mugimenduen eta planeta erraldoiaren eraztunen informazioa ere eman zuen. Bakarrik bazaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu gure izarrak. Bakarrik bazaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu. Ze ondo gauden, esan zenun goizalde baten, presari gabe bizi ginen, udara luze hartan. Gozatzen, zurekin bizia gozatzen. Espazioan jarraituz, 1960ko otsailaren 9an, Peggy Whitson, Estatu Batuar bigeokimikaria eta NASAko astronauta jaio zen. Ibilaldi espazial gehien egin dituen emakumezkoa da,
eta orbitan egun gehien egon den estatu batuarra. 655 egun, 22 ordu eta 22 minutuz egon zen ongoien. Bere lehen misioa 2002an egin zuen nazioarteko espazioko estaziora. Bigarren espedizioa 2007ko urrian izan zen eta lehen emakume komandante izan zen. Urte batzuk beranduago 50 inguru horretan. Bidalketan ere espaziora joan zen 2016an hasi zen misioura eta bertan ere komandante paperean joan zen. 56 urte zituen azken misio hori egin zuenean. Eta mugak gainditzen joan zenez, hori ere gainditu zuen. Izan ere, espaziora joan den emakume zaharrena izan da. NASAko astronauta buru izan da, eta 2018an erretiroa hartzea erabaki zuen. Gaur beraz, 63 urte bete ditu, eta hemendik zorionak. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it. Besteren bat zoriondu behar dugulakoan nago, nik jada zoriondu dut, baina gaur Lukas Egibar snowboardlari gipuzkoarraren urte betetze eguna da, 29 urte bete ditu Lukik. Gaztea zenetik dabile lurretan taularekin Egibar. 2011ko Europako Kopa irabazi zuen, eta urtebete beranduago munduko junior txapelketan urrezko domina irabazi zuen. 2014 urtean neguko olinpiar jokoetan hartu zuen parte. 2015ko martxoaren 21ean Kataluniako La Molina eski estazioan snowboard crosseko munduko txapelketa lortu zuen 21 urterekin. 6 urte beranduago, 2021ko otsailean munduko txapeldun bilakatu zen snowboard crosseko mundu txapelketa irabaziz. Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte, mendietako paretak elurretan kantari dabiltzan. Marigorringo eta Banik, badut gaurko egunez beste gertakari bat, 1978an gertatu zena. Egun hartan, Carmen Conde, Real Akademia Espainolako lehen emakumea bihurtu zen. Idazlea, poeta, antzerkigilea eta irakasle espainiarra izan zen besteak beste. 100 liburu argitaratu zituen bizitza osoan zehar, eta 20 antzezlan, 5 saiakera eta 49 poesia liburuk ospe handia lortu zuten besteak beste. 1978an Real Akademia Espainolak akademikoa izendatu zuen kaolkia betetzeko. Eta 1979ko urtarrilaren 28an akademian sartzeko hitzaldia eman zuen. 82an zoritxarrez, Alzheimer gaixotasunaren lehen sintomak jasan zituen, eta 1986ko urtarrilaren 8an hil zen. tengo el amor olvidado, cansado, agotado, botado. Aizue, hori gauzen Mazedonia daukaguna gaurkoan. Bai, eta jarraian ere badatoz beste hainbat gai ezberdin, ezta? Maria Romero Laspiur dator Paco Rabanen inguruan hitz egitera modaz, zinemaz eta sariez ere arituko gara berarekin. Eta Mirengo Genola aktorea etorriko da kafe hutsa hartzera. Eta tartean agian sorpresatxoak ere izango dira, estatu batuek lehertarazi ote zituzten, Baltiko Ozeanoko stream bat eta 2 gasoduktoak, Ukrainako gerrari buruz ariko gara, baina zeharka. Eta, bueno, Inigo ja aztu ditu zinauteriak, ez? Berriro gogoratu dizkidazun arte, aizue, otsaiak 9 ditu gaur. Osteguna da, eta astebete falta da ostegun gizenerako. Ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete! Zuekin Oiana Maritoren agenbe. Eta mikroa itxi badiot, egon dadila atente. Arratsaldeon, Oiana. Arratsaldeon. Zuekin June Romatet Ibarguren. Arratsaldeon. Arratsaldeon.
Eta izketan ari zeizuena Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 528 garrena du. Arratsaldeak 4 eta 14 minutu, otsaiak 9, gu 3, Laister 4 izango gara eta urrengo 2 orduetan izango gara hemen zuekin bigarren kafean naiz irratian ongi etorri. Oianak ez daki bere maite duta. Eta ez da nik ere. Quien no lo sepa ya lo aprenderá deprisa. La vida no para, no espera, no avisa. Tantos planes, vueltos espuma. Tú, por ejemplo, tan a tiempo, tan inoportuna. Inoportuna. Oiana, pentsatu duzu, nahi duzu minututxo batzuk ematea? Ez, lasai, izango dut zerbait. Ui, ez horrela ez, Bai, izango dut. Ez paduzu nahi ez. Ez que kontua da maite dut ezekin mentorrela eta ez nuela nahi. Eta arunari nintzen maite dut bat bilatzen. Eta egia da, etorri zaidala gaur zuen sarrera irakurtzen ari nintzenean etxian. Eta hortun maite dut ezarekin hasiko naiz, baina bestearekin bukatuko dut. Maite dut eza, ez dut bat ere maite azkenaldian akaso ez dakit bizitzen ari naizena edo pixka bat gure osasun sistemarekin sentitzea iaia erregutu egin behar dela hitzordu bat eukitzeko edo zerbait daukazula esateko, bai nere kasuan edo bai nere ingurukoen kasuan. Eta pixka bat sentitzen ari naiz hori eta etzai bat ere gustatzen, orduan uste dut zerbait egin behar dela, eta hor pentsatu dut, hori kexa bat jarriko dudala. Ez dakit nun, behiratu dit interneten eta uste horriz eskuz idatzi behar dela, baina alde batetik nijo naizelako gaur medikoarenea eta ni daukat dermatologia, zerbait gaixotasun kroniko bat, dermatitis atopika, betikoa, baina gustatuko litzake brote oso potente bat izan dudalako medikuarekin, dermatologo batekin egotea. Eta ez dit eman hitzordua nire kabezerako medikuak, 2015 egon nintzala, eta orduan jazta, kronikoa da, ja bai, baina ez dakit brote bat inoiz euki estetena daukat, eta gustatuko litzake berriz ere, ez dakit norbaitek ikustea. Ez dit eman. Eta gero esaten dute, famili medikoak gero topera dabiltzela, karo, zertako pasa behar deu hortatik gero bestera juteko badakizunan dermatologia, besterik gabe. Hori batetik, baina ez dut horrekin gehatu nahi, eta gaur zuen sarrera irakurtzen, eta Berlingo harresiari buruz, hitz egin dugunez pixka bat, justo irakurri dudanean, Berlingo harresiaren esalditxo bat, etorri zaiba batean burura automatikoki liburu bat. Eta liburu horretan irakurri nuena harresiaren inguruan eta pertsonaiek nola bizi izan zuten. Eta gustatu zait asko konexio hori nola eraman hauen asko disfrutatu nuen liburu batera eta momentu horietara. Eta orduan asko gustatu zait eta maite ditut horrelako sarrerak eta batean txak batek eramaten zaituenean gustora bizi izan duzun momentu batera. Las calles envueltas en un zumbido. Hemendik Gorkak dagoeneko idatzi digut, esan digu. Kaixo, zer modu, ze ondo dao eguzkitan, ze ondo egoten dan eguzkitan. Laister ostegon gizen, ikusten Gorkak ere gogorarazten dit, inoteria gertu direla. Nire Gorka maite duta da, 2 urte eta gero martxoan bertso bat kantatuko detela, martxoaren 10ean. Miren Gojenola, Hernani Arpetoa. Eta gero dio, June, ze ondo dantzatzen duzun. Ui. Uste, ez da merituak entzegatik, Baina, atzo iduia egon zen aulki horretan. Ja, igual horregatik da, ez? Zerrezaren aurkako zerbait hori badelako... Zerbait iteak ja nahikoa da. Oso ondo.
Te veo ahí parada. Zein da zure maite dut aion, Bueno, nik egia oianakin bat egin behar detela. Lehenengo maite ez dezun horrekin, ze nik urritik resonantzia baten zain nago urritik. Eta bain ez diete ditu. Eta martxan dakatzita. Ikusten nahi naiz, jungo naizela zitara resonantziari gabe. Baina, bueno. Maite ez dudan gauza bat hori da. Eta bestea, nik ere tirako dut sarreratik. Eta idazten egin nintzenean, egia da pixkan nire burua reflejatuta ikusten nola Inigoren paper hortan. Ze inauteriak asko maite ditut nik ere. Eta batez ere maite dut prestatzea mozorroak. Pia gustatzen zait, hartzea denbora eta lagunekin adostea gaia eta nire mozorroa ondo prestatzea. Eta ez dut nik uste urte osoan zehar hainbeste josten. Orain nabil josten ere kuadrillarekin erabiliko duten mozorroa, bai dantza taldearekin afaltzea joteko erabiliko dutena, eta hori, maite dutela mozorroak prestatzea. Ramas y sombras dibujan tu trazo. Nik maite dut, errola kontatzen duan, gaur ari nintzen nire inguruko pertsona bati lagundu nahian, eta jaso dut erantzun bat pixkatola pikutara bialduko banindu bezala, ez? Eta pixkat aserretu naiz, baina gero pentsatu dut maite dut hau gertatzea, zen nik ere egiten ditut horrelakoak, norbaitari egualtzu lagundu nahian, eta momentu hortan agoiatuta zaude, eta pixkatola konfiantzatik erantzuten diozu erdi gaizki, eta gero gaizki sentitzen zera, eta ez daize. Bueno, ni ere egia esan gaizki sentitu naiz, baina empatia hori ere garatzen joan naiz azken ordu terdi honetan pentsatzeko, ez duk ere horrelakoak egin ezpaizkiozu, ingo dizkiozu inoiz, beraz, relajatu pixkat eta maite dute gauza egitaz konturatzeko gaitasuna bera, eta zergatik ez, pixkat zorretan eukitze hori ez, en plan, hau ja, beste baterako gordeta bezala dukat, bueno, baina zuk beste hartan ere egintzen idan hau, eta tira hori da, nire gorko maite duta. Uste dut Maria Romero Laspirren mikroa ez dagoela irikita. Arratsaldeon. Banekien, ez dagoela irikita. Eta horrein zein dugu Maria Romero Laspirrekin. Uste duzu igual zeinu bidez komunika gaitezkela berarekin? Bestela nik egin gudio tokia, Bai, nik ere lasai, beraz lanerako gogo gutxikin zabiltzate, Ez, baina Mariagatik, dena errazteagatik, lan errazteagatik. Ari naiz ni ulertzen hemen ez. Lanean ez jartzeko, konpondu, besteak. Dinamika. Ados. Bale, zeinek utziko diolekua Mariari, beraz. Nahi baduzu etorri, lasai. Ez, nik uste Mariak oraintxe hitz egin dezakela. Maria, arratsaldeon, Arratsaldeon, oi bai. Ze egiten dane denbora pixket iradazteko. Zein da zure maite duta, Laspiur? Jo, nire maite duta justo gaurko zuen maite dutekin bat, niri faratzen jatan gauza bat beti urtero, inauteriak heltzen dira zenian, gaitxorik ipintzen nahi dela. Baina txikitatik, Eta gainera niri inauteriak menkantaban. Osa, zan zerbait prestatzen jute dintzala, eta este guztikoz, mozorruak nitxula prest, ibarren ez da hemen moduan dakazutela inbeste gauza, baina bai, eta beti gaixorik. Eta ala eta guztizpe, ni ateratzen nintzen desfileetan eta gaixorik, porque ez nekan besteik. Eta beti, otzaia heltzen danean, gaixorik ipintzen naiz, eta gordian berriro, gaur bai, erde gaixorik no. Ez dira ondiokan inauteriak, baina, bueno. Aste bete geratzen zaizu, sendatuko zara, osatuko zara, eta... Espero dut, dakate, tripako pixkat... Bueno, tripak pixkat erdipurdi. Orduan, urrengo asterako lortzen duten eta ondo nagoan. Baina bai hori da, azkenean medikuak eta ez dakit, dana bat. Gaur nire maite dut, zuen antzekua. Ez dut maite, gaixorik egotia inauterietan. Zer oso polita dira, eta gainera da, momentu bat oso, divertigarria, kreatibua, bai, sortze prozesu hori ez, mozorren sortze prozesu hori oso polita da. Nik adibidez, lehen asko bizi nituen inauteriak, Donostin, baina orain nahiago ditut askoz gehiago Kalderero eta Inudet hartzaia adibidez. Joan aste buruko festa. Guz jontzan, ondo? Ze Donostian egia da inauteriak... Ez dira inbeste ospatzen, nik uste, ez? Bai.
karrozekin eta Baita, lotuta ni daude. gogoratzen dut, ni dantzan ateatzen nintzen, Kresala izeneko dantzataldean, bueno, eta oso polita iten genuen, baina urte batzuen burua desagertu zen, gaina ni ateratzen nintzen, ama ere ateratzen zen banderarekin, aita ere ateratzen zen, txakurra ere atera izan genuen, esan dut, denok parte hartzen genuen, baina gero ja, bai, ez ditut bizi izan kalean. Nik uste dut Donostian falta dela kaleko giro hori. Bai, Tantoratzaidako batekin aritu nintzen aurrekoan. Tanborra da, gero inuitartzaiak eta kalnereroak aste berdinean, eta nik uste dut ja inautirietarako jendeak ja ez dakala gogo askorik, ez? Ja, baino, bueno, ez dakit nik hor. Hausnarketa sakon badago atzean nik uste. Donostiarrak beti oso fama dakate. Bai, baino gero beste leku batea juten gara eta horriten dugu, orduan, zerratik ez gure hirian. Itxura. Zuek badakizue katilluak egiten duela kafea, ez da? Begira. Kaso arazoa katilluan dago. Gatu naiz hor, epa! Ulertu duenak, ulertu dut, ulertu ez duenak, aio. Ulertu duzu, ez? Bai. Aserretuko zait Donostiarren bate, baina, tira, eta oiana ere Donostiarra, eta aserre... Ez zurekin ez. Zu daiteken nirekin. Baina, bueno, zu bazoaz portaventurara, jai organiko bat antolatzera, akaso ez zaizu organiko geratuko. Akaso, iriari organikotasun pixka bat falta zaio. Eta horre baldintzatzen du, dena baldintzatzen du. Esaten duen lagun batek, irterarik gabeko herriek, kostan adidez, amildegiaren aurka amaitzen diren herrietan, hor psikologikoki gertatzen direla gauzak. Bai, eta atzera bueltatu beharra, ez? Sartu eta irtena leku beretik, baina herriak ez du emaririk beste herri batera edo beste leku batera, eta horrek baldintzatzen duela jendearen izakera. Eta gauza askok eta leku aizetxuek, eta ez naiz. Enaiz erabat txorrada bat esaten ari, naiz eta, norbait, aserretu daiteke. Reklamazioak 688-722-544 telefonora WhatsAppez edo Telegramez gure txatean, edo eta Instagram, Facebook eta bestelako sare sozialetan. Horiek dira, zuzen ere, gure zozketetan parte hartzeko erabiltzen dituzuen bideak edo, eta azken egunetan ibili gara, kaka eta kaka eman, bihar Sara Azurzak 7 erdietan Lugaritz kulturetxean, Imanol Arzabal aretoan eskainiko duen kontzerturako pisarrera genituelako, galdetu dizuegu aste guztian zehar zein izan zen lehen singela, hemen berriro diskotik, eta inorrek ez du asmatu, hau zela. Akaso hemen eztabaida egon daiteke. Ze ez digu Sarari galdetu, eta oraintxe galdetuko diogu gainera. Baina, guk galdetu dugunean zein zen hemen berriro diskoko lehen singela, buruan behintzat genuena, oraintxe entzun dugun ez hildu da. Diskoan dagoen abestietatik lehenago kaleratu zena delako. Baina, jende gehienak ez, inork ez du asmatu, baten bat oker, erabat oker, ustelak idatzi du. Gartxotun zain lankidearekin egiten duen kantua. Nik jarraitzen dut pentsatzen ez hildu zela, baina nola inork ez duen asmatu, ez asmatzaien artean egin dugu zozketa. Eta konfirmatuko digu Sara Azurzak zein den, lehenengo single hori ja argitzearren. Hau, ez da, nik zalantzarik ez daukat, baina kaso beste modu batera bizi dute eurek. Kontua da, zozketa egin dugula, ezkara hasiko orain paperak atera eta atera, saioaren aurretik egin dugu gauzak azkar egiteko, eta Lucia Larrea Puig izan da irabazlea. Gero Instagramen jarriko dugu, baina entzuten ari bazara, Lucia jakizu zu zarela irabazlea, eta bihar arratsaleko 7:00 kontzerturako sarrerak lehiatilen izango dituzula. Baina tira, idatziko dizugu, zu guri idatzi diguzun bide berdinetik, eta hau horrela izan da, bihar Sara Azurzaren kontzertua da, baina gaurko beste plan eder bat ere badugu Donostiago hirian. Eta hau etzen jarri nahi nuena bestia, ez pentsa. Baina hau bai.
Esan da bezala, gaurko proposamen bat egin behar dizuegu, eta proposamen horren atzean dagoena entzuten ari zareten, hau? No tears, no fears. Remember there's always tomorrow. Gaueko 9:00 izango da Kutxa Kultur klubean, Tabakaleran, lehenengo solairuan, dagoeneko musika zale zaretenok ezagutu behar duzu areto hau, bai ala bai. Gaueko 9:00 izango da kontzertu hau, eta entzuten ari zareten ahotsa hau entzun duzu lehenago bigarren kafean, baino esan genezake, entzun duzuela beste estilo, beste ez tesitura, baina bai tekstura batzutan, beste giro batzutan. Your smile, our memory. Musikenek antolatzen duen kontzertu honetan Eira bezala, Eider Elortza ezagutu izan dugu, eta tira, bere azken lana ezagutzera mantzigun, Revolutionary Brothersekin elkarlanean, hainbat eta hainbat kontzertu egin dituzte elkarrekin, baina jakin ere badakigu aipatu genuen, musikenen goi mailako kantu ikasketak egiten ari zela, eta, poliki-poliki jazzaren giroan ere murgildu zaigu, eta gaurko kontzertuak hain zuzen ere Eira berri bat, Eira Ambant eskainiko du. Ez dakit berria den, baina behintzat entzulearen belarrietara, bai izango da, estilo berri batzutan, Donostiarra entzuteko aukera. Eider, arratsaldeon ez dakit egia esaten ari garen, ondo ari garen, edo zer entzungo dugun gaur, Eider berri bat ez dakit, baina behintzat estilo aldetik beste giro batzutan bai, ezta? Arratsaldeon, bai, beste estilo batean arituko naiz. Egia da, beti azkenean norberak beren nortasuna mantentzen duela, baina gaurko gauan jasa bestuko dut. Eider, oso ondo geratzen zaizkizu orain arte entzun ditugun, ez dakit, reggae giroko, edo soul giroko, edo beste estilo batzuk, baina, ze ondo datorkizun jazz soineko hau, Eskerrik asko. Entzuten ari garena esan behar dugu, zuzeneko bat da, oraindik ez da disko bihurtu, Eiran band, izenpean gaur ezagutuko dugun proiektu hau, baina zuzeneko hau musikeneko big bandarekin okerrezpa naiz, Eider, izan da grabatua. Bai, aurreko astean big bandarekin egin genuen emanaldi bat izan zen, Carlos Martinek zuzendurikoa, eta oso repertorio polita izan zen, eta kriston orea, eta oso polita eukitzea horren besteko haize eta sekzioak ratzean backgroundak egiten. Haizeak indartsu egiten dute putzor, baina hautsa ere ez da atzean geratzen gaur. Eider, Edi Carretero baterian, Jorge Luengo basuan, Jorge Hidalgo piano eta teklatuetan izango dituzu bidelagun, eta dakigunez artista gonbidatu batzuk ere izango dira, Victor Villa gitarrarekin eta Alex Aro saxoarekin ere izango da, gainera okerez panaiz, Alex Arok hilabete honetan ura bikotearekin ere emanaldi izango du Tabakaleran, beraz, ura orduan ikusteko aukera ere izango da, baina gorkera itzulita, talde polita sortu duzu inguruan, pentsatzen dut azken urte hauetan ere ikasketa prozesuan ezagututako musikariak direla, Eider, eta haiekin osatuko duzula jazz tekstura kolore hau, ezta? Ba, iala da, Alex Perez aspalditik ezagutzen dut, eta musikenera sartu horretik ere, elkarrekin zer egiten genuen. Bera ja bukatu zuen musikene, eta kontaktuan jarraitu dugu, eta beste guztiak, bai, musikenen ezaguturiko kideak dira, kriston musikari puskak, netzako ere kriston zorte ona, eta bai, oso gustora gabiltza, bakoitza berea horra portatzen, eta elkarrekin, zenatokian. Eider, ez izugu denbora gehiagirik lapurtuko, soinu proba gainean daukazue eta, baina komposizio propiotako bat, komposizio zerore komposatutako kantu batzuk bai, beste konponketa batzuk ere bai, jazz giroko kantuak ere bai, denetarik izango du gorko kontzertuak, zentzungo du 9:00 Tabakalerako klubera hurbiltzen denak. Gaurko kontzertuan batez ere jazz entzungo da, komposizio bakarra egongo da, arregloak bai egongo dira nireak, eta egin dugun izan da sailkapen bat. Bada nola baiteko proiektoren hasiera, eta gure asmoa da hemendikan horre konposaketa berriak eta propioak sartzen jutea. Gaurkoan jazza. Eider Elortza, Eira, eskerrik asko guretzat 5 minututxo hauek hartzeagatik,
Ondo joan dadila soinu froga, ze horrek ere laguntzen du gero eros egoten, eta gabeko 9 plazer duenak, kontzertu puxka gaur Donostiako Tabakalerako klubean izango duena. Jarraituko du harremanetan Eider, eta disko hori errealitate denean ere izango dugu, zure berri hemen bigarren kafean. Mila eskerin dugu. Izan ondo, aio! Agur! Keep calm and bigarren kafea. DJ Laspiur unea iritsi da bigarren kafera, hilabetean bi ostegunetan gertatzen den fenomeno kosmikoa eta musikala gure uinetan, eta arka aukeratutako kantuekin doituta, gaur Paco Rabanen inguruan hitz egin bar dugu Maria Romero Laspiur. Arratsaldeon berriro. Arratsaldeon, bai, hori da. Bueno, bai, saiatzen nahi pixkat lotura aukitzen abestiak kontatzera matorre historiarekin. Bueno, historiarekin. Gaur Paco Rabanetaz hitz egingo dugunez, bueno, ez dakit ezagutzen desuten Paco Rabanne, baina bueno, oso famatua izan da, diseinatzaile bat izan da 20. mendeko famatuenetarikoa, eta aurreko astean hil zan, orduan, iruditu jata oso polita, beran historiari buruz hitz egitea, askok igual ezagutuko dugulako, beran, kolonien edo lurrinengatik edo beran soinekoengatik, baina askok ez dute jakingo beran historia zailakoa izan zain, ez? Paco Rabanne, Pasaian jaio zen, 1924 urtean, eta beran ama, berak ez zertan aukizeban hori betiko diseinuarekiko betiko zerbait, ez? Beran ama zan Balentziagaren jostun nagusia, eta, txikitatik berak hori etxean ikusi izan zeban, eta beran aita zan general frankista, errepublikar bat. Eta... Bi aukera zeuden. Eta frankistek hilin zuten gerra garaian, fusilatu egin zuten, eta orduan 1929 urtean, beran amak eta berak alde egin zuten, eta Frantziara jun ziren. Eta bertara jun ziren, da ziren bueltatu inoiz gehiago. Azkenean, gara joietan, badakigu zelako egoera zegoen, eta ziren Frantziako hegoaldeko herri batzuetan egon ziren, baina gero ja Parisera jun ziren. Eta Parisen berak, 1951 urtean, hasi izan arkitekturako ikasketak egiten, Pariseko arte ederretako eskolan. Eta bertan egon zenia 12 urte, beran ikasketak egiten, arkitektura eta arte ikasketak, eta ikasketa horietan zehar, sortu zituen pila bat marraskitxo modarekiko lotura zeukatenak. Eta orduan, hortikan aterazan gero, 1976 urtean, beren lehen kolekzioa. Egia da, kolekzio oso berezia izan zela, eta oso errevoluzionarioa, azkenean zerbait oso desberdina sortu zeban, garai hortar arte, soineko guztiak egunekin egiten ziren, oan zeuden Balenciaga, Dior, eta Chanel, ez, garai hortan Parisen, eta luziran, artista batzuk, nahi zutenak pixkat, eralatu modaren historia hori, ez, eta pixkat moldeak apurtu eta berrimendatu. Eta Rabaneke arkitektura ikasi zebanez, pixkat konstrukziotik sortu zituen beran soineko berriak. Eta, kolekzio hontan sortu zituen material ezberdinez egindako jantziak, eta gehienak ziren metalezkoak, plastikozkoak, eta asko bebai, sareekin sortutako oialak, ez? Material hauetako sareekin sortutako oialak. Ez dakit ezagutzen dituzuen beran soinekoak, baina dira denak, metal zatitxo txikitsuak danak batuta, arandela batzuekin, eta holan sortzen dute oial batzuk, ez? Eta, klaro, ziren soineko batzuk, ipini, ezin zirenak ia ipini, ziren bat ere erosoak. Baina, garaian izan ziren, boom bat. Eta 60. hamarkadako modan, pixkat apurketa sortu zuten, ez? Eta, jantzi hauek dakate pixkat espazioaren
munduaren inspirazioa, ze garai hortan be bai, espaziora bidaiak oso, telebistan eta oso notizia zian, ez? Lehenengo bidaia, ilargira egin zen lehenengo bidaia, 60. hamarkadan egin zen, eta orduan oso, zegoen zan tematika bat garaiko pertsonentzat oso modan zegoena. Eta bere jantziak ere badaukate futurismoaren eta espazioaren kutsu hori, ez? Eta, honekin bat, zeuden bebai beste bi diseinatzaile, zirelak Pierre Cardin eta Courrèges justo dela horrela frantzesez, ez dakit oso ondo pronuntziatzen nere frantzesa bakizu beti erdipurdi, baina Courrèges uste horrela esaten dela. Eta beraiekin bat, sortu zituzten pizkat soineko eta erropa futuristak. Eta baita badakate kutsua erdiaroko erropen kutsu hori, ez? Pizka maila horiek erdiaroko gerretako armadure. Maiak horrek defenditzen zuen, ez? Hori da. Horrelakoak erabiltzen dituzte, arraindegietako langileek askotan eskuzorro modura. Eskuzorro? Eskularro modura da, ze horrek kolpea berdin jasoko duzu, baina moztea ekiditen du. Horregatik armaduretan erabiltzen ziren metala bata bestearekin egiten da, moztea. Ditxugan momentu bat, nun behatza eta metala eta guzti eramango duzu, baina berez horretarako sortzen ziren, nun babesteko espataren... Garaiko gerrak ez ziren gaur egunekoa moduan, eta beste arma batzuk garaiontako gerren inguruan, eta garai hortako gerretan beste arma batzuk erabiltzen ziren, orduan babesak bai desberdinak ziren. Eta berak, pixkat armadura hoien inspirazioa zeukan, zeberantzako soineko hauek ziren emakumearen ahalduntzea bultzatzen zuten zerbait. Osa, arma bat bezala beraientzat. Garaiko, gainera garaian, 60. hamarkadan Frantzian revoluzioa zegoen, eta ez dakiz zelan da, askoz be libreagoak ziren Espainia maio, porque Espainian azkenian diktadura baten barne zegoen garaiko gizartea, eta Frantzian, Frantziako 1960 hamarkada zan askoz be libreagoa, eta emakumeak ere aurrerapen, askoz be aurreratuago zeuden, ez? Eta soineko hauek, eta minifalda hauek, ziren danak mailak, baina maila motzak. Osea, eta tapatzen zutena gutxi gora bera gorputzaren behar dena, osea. Eta orduan garaiko pixka destapea, ez? Eta hori berak esaten zuen, hori zirela emakumearen aluntzea egiten zuten soinekoak, armak, ez, moduan. Eta, pixkat, famatu egin zen, eta atera zuen beren lehen lurrina. Gaur egun ere, igual, ez dakit jende asko Paco Rabanne ezagutuko dauela. Akaso, hortik ez, bai? Hori da. Moda diseinatzaile bezala baino, ezagunago akaso azken urtetan lurrina bera. Bai, jende asko erabiltzen duelako, eta, urte asko daramatzalako zerbait olan prestigiosa moduan, ez, Paco Rabannen lurrinek. Eta beran boteak eta beti metalezkoak izaten dira, eta, pixkat beran estetikarekin bat. Eta, berak sortu zuen lehengo lurrina Puig enpresarekin, dala Kataluniako enpresa holan potente bat lurrina sortzen dituena, eta, enbeste exito ukizuten beran lurrinek, 1989 urtean, Puigek Rabanne marka erosi zuela. Orduan, orduntik gaur egunen arte, Puigek eraman du markaren pixka zuzendaritza. Berak, uste dute, 1989 urtean sortu zuela beran azkenengo kolekzioa, eta, gaur egunen arte, sortu dituzte beran kolekzioak beste artista batzuk edo beste diseinatzaile batzuek, beran pixka legadoa jarraituz, ez? Eta, beti askotan hitz egin dugu programa hontan, zelan moda eta zinema asko nahazten diren. Eta baita moda eta musika. Eta claro, Rabanne oso famatu izan zen beren garaian, baina baita gaur egun ere fama handia du, eta badaude artista desberdinak eta modeloak eta fama duten jenteak, erabiltzen dituztenak beran soinekoak
beran showetarako, alfombra gorrietarako, eta bar. Beran lehenengo musa, izan zen François Hardy, berak pila bat soineko eta jantzi eraman zituen beranak, beran aktuazio desberdinetarako, eta baita beran irudi bezala, askotan gogoratzen dugu François Hardy, eta imaginatzen dugu bera jantzita, Paco Rabanen soineko batekin. Hemen dominoko piezak diruditen horiekin, ez dira dominoko piezak, baina olako xaflatxuri txiki batzukin. Bai, hori da pixtakit papela, batzutan larrua, izaten da mostutako larrua, eta azkenean dira pixkat egiten du pieza desberdinak batu, puzle bat baldin masa moduan, eta horiekin sortzen ditu beran jantziak eta beran oialak. Kuriosoa da, bere garaian soinekonek ikarrarizko arrabotsa sortuko zuen, claro, baina gaur egun nahiko soineko, normala, bai. Elitzareke hain arraroa, ez? Bai, baina imagina zaitxe, zu holan kaletikan aterat, ni adibidez. Ez da erosoa izango, eta ez, baina estetikoki esan edut, ez dakit, imaginatu zinemaldiaren itxiera galan, soineko hori eta gainetik abrio luze bat, edo akaso gabe, ze irailean bero asko egin dezake Donostian, ez? Bueno, etzak inororak gehiagi erotuko, akaso komentatuko, honek ez dakit ze diseinu eraman du, baina momentu hortan, bai, emango zuen gehiago. Bai, eta gainera nik uste dut, ez zirela batere erosoak, gero badago, François Hardyk eraman zuen mono bat, dena zela, metalesko xafla sortutako kate bat, eta zeukan pixua, nik ez dakit aurrekoan irakurri neban, ez dakit 17 kilo edo pixatzen zebala beran, mono horrekin estenatokira ateratzea eta bestea ez den izango batere erosoa. Zilarrezko monoa? Bai, da metaleskoa. Bai, hori da. Bai, ikusten ari gara horre streaming bitartez jarraitzen gaituzten entzat. 17 kilo, edo ez dakit zeme pixatzen zeban, pasada bazan. Bueno, entrenamendu ona ere. Bai, guztiz. Neri harritu ditena da, pixkat bera egiten badezu argazkian txakletetan dagola. Berak, bai, ez eta, behintzat, hankako. Eroso. Bai, guztiz, François Hardy izan zen holan beran musarik ospetsuena. Eta gero bai, egon ziren bi agerpen zineman, oso garrantzitsua gainera bi pelikula holan nahiko ikonikoetan, garaiko bi pelikula oso ikonikoetan, eta bat zen, bi errepidean pelikula, ez dakit ikusi dezuten, 1967koa, eta bertan agertzen da Audrey Hepburn, jai baten moduan, beran soineko lan metalesko soineko batekin tipo lentejuelak balin bazira moduan, baina metaleskoak, eta belarritakoa bai konjunto. Eta, nik, pelikula horren estetika beti ukidot super buruan, askotan hitz egin dugu honetaz, eta da pelikula bat, irosiko nebala, Audrey Hepburnen beran armarixo guztia. Bai, ez da? Bai, baina gaur egun ipintzeko, gainera dira, erropa batzuk, 60garren hamarkadakoak, gainera da, historio bat, pareja batena, bikote batena, pixkat, azten danetikan, umeak euki arte, eta nagusitu arte, pixkat, eta zelan evoluzionatzen duen pareja horrek, ez? Eta, da pasada bat, zehaziratikan bukarar arte, eramango zenun dena. Nik spoiler bat egingo dizuet, gaur gure gonbidatu bati, norbait galdetuko dio, ea zer egingo zuken diru askorekin, 10 milioi eurorekin. Nik badakit Maria Romero Laspiorek 10 milioi eurorekin lehenengo egingo zuena izango zala, Audrey Hepburnen, bestuario guztia, pelikula ontako bestuario guztia erosi, baldin badago, eta dagoena, ondo garesti ordaindu da erosiko zenuke, baina 10 milioi eurorekin emango luke sobran. Gaur egun antzeko erropak erosi aldia, badaude olako replika modukoak. Gaur egun modan badaudela, erosten, modan badaudela markak vintage eratako erropak sortzen dituztenak, eta azkenean esaten dentzutena. Naiz eta 60garren hamarkadako pelikula bat izan, bertako erropak nahiko kontemporanea dira. Edozein pertsona junalda garaiko jantzi agertzen diren jantziekin. Zer nahiko sport jantzia dira. Eta, soineko hau, azkenean zein kezeban eramango jai batera soineko hori. Edo zeinek eramango zeban. Neri, iruditzen zait, pasada. Bai. Tira, Audrey Hepburn izan zen, esan? De hecho, soineko oso antzeko bat, Taylor Swiftek eraman zeban beran aktuazio baten indala gutxi. Bai, Paco Rabanena. Pentsa. Bai, nahiko aktuala da.
azkenean Paco Rabanen marka jarraitzen, evoluzionatzen junda, baina beti beran kutsuarekin, eta evoluzioa ez da inbesterakoa izan. Osea, askotan ikusten duzu soineko berri bat Paco Rabanena eta oso antzekoa da garaiko soineko baten. Ez da eraldatua inbeste. Beraz, François Hardy izan zen bere musa nagusia, zineman Audrey Hepburn jantzi zuen, eta jantzi zuen beste emakumea handia, Jane Fonda izan zen. Bai, Barbarella pelikulan. Barbarella pelikulako jantziak ere oso berezia dira, ze garaiko bolan janskeran eda pelikula baten jantziak egiteko eran oso revoluzionarioak izan zian, bai? Kontatzen duen historia bai da heroina batena, eta erdiaroko heroina batena, eta soinekoa dira pixkat erdiaroko eta futurismoaren arteko soinekoak. Egia da, bakarrik agertzen dela Paco Rabanen soineko bat, berdea dena, eta beste guztiak dira sortuak pelikularako, baina ez zituen ez sortu Paco Rabanne baizik, eta Jacques Fontere, edo Fontari. Jacques Fontere. Ideik ez dagoet. Baina, hemen, olako... Irukoak. Frantzesa ikasi bia dut. Bai, olakotan irukoak jortitzea da honena. Ziurtasun askorekin. Ze, badakienak, esango du, azean kasartzea egin duen. Baina ez dakien ez da konturatuko. Bestela, konturatzen da dakien, eta ez dakien. Hori, berak, sortu zituen soineko guztiak, pixkat inspiratzen Paco Rabanen diseinuetan. Baina berak sortu zaban bakarra, izan zen, agertzen den soineko berde bat. Eta bebai pelikula honen jantziak oso famatuak egin zinan, eta Paco Rabanen prestigioa igo zuten pila bat. Eta, oindela aste bat eta piku hil zan Paco Raban, eta honekin bat, aste honetan izan dira Grammy-sarien banaketak. Eta egia da, beti sari, alfombra gorrietaz hitz egiten dugula askotan, eta eta, badaudela alfombra gorriak eta alfombra gorriak. Met Galako alfombra gorria beti izaten da oso kreatiboa eta pizkatxoroa edo pizkatatrek. Eta gainera, saritzen da ausardia hori. Ausardia hori saritzen hori da. Gaietik urrun di joana pizkata seguratuz, pizkate horri egiten zaio olako... Bai, beti, hori gainera beti komentatzen dugu eta gurtzen jaku Met Gala komentatzea. Bai, oso Met Gala zale gara. Tira, pentsa, nire bizitzan Met Gala agertu zen Maria Romero Laspiur agertu zen momentuan. Maria Romero Laspiur eta Goiuri. Bigarren kafearekin, nik Met Galarekin egin dute topo. Bestela... Netzako Met bestela ziklismoan aritzeko marka. Nik hori ez nekien ikusten. Azkenean hori, Met Gala pixka da modaren gala, oza, urteko modaren gala. Eta Grammyen gala da musikaren gala. Baina egia da, igual, dela ausardia gehien topatzen dozun alfombra gorria. Met Galatik aparte. Ze azkenean, artistek eta bezlariek eta beti ausardia gehiago dute Oscar sarietako alfombra gorrietan agertzen diren aktoreak edo bestelako baino gehiago. Azkenean, musikan bebai, ez dakit, ausardia gehiago da hola ematen. Osa, bakoitza beran personalitatea ematen du, ez? Eta oso divertigarria izaten da Grammy sarietako alfombra gorria ikustea. Eta aurten, claro, honekin bat, justo Paco Raban hil zen aurreko astean, orduan Cardi B dela rapera famatu bat, berak alfombra gorrian beste soineko batekin posatu zuen, pixkat holan oso galaktikoa, urdina, holan pixkat txoroa, Garaf Guptaren diseinua zana, baina gero berak sari bat banatu zuen, eta saria banatzeko Paco Rabanen soineko batekin agertu zen. Eta soineko bat olan metalesko pieza sortua, eta buruan zeukan txapela bat moduan, maiaskoa, konjuntora. Eta adibidez, soineko hau da gaur eguneko kolekziotakoa, baina ikaragarri dauka dantza 60. hamarkadako soineko hauetara. Egia da, Cardi Biren korputza, dala guztiz desberdina 1976an zegoen estetika eta Frantziako modelo hauen estetikara konparatuta, azkenean oso, kurbaz beteetako emakume bada, ez? Eta Paco Rabanen modelo guztia ziren oso argalak,
eta, bueno, ba, hori 60. hamarkadako estetika hortan, ez? Oso planoa dena. Ez, argala eta planoa. Eta interesgarria ikustea bai, hori beste gorputz bat guztiz desberdina, Paco Rabanen jantzi batekin jantzia. Eta entzuten ari garen Cardi Biren, Bad Bunnyren, J Balvinen eta beste hainbaten I Like It kantu honekin, arratsaleko 5:00 azken 5 minututan murgilduko gara. Nik gauza galdetu nahi dizuet, zuek gogoratzen duzu Paco Rabanek mundu amaituko zela iragarri zueneko ura? Ez? Paco Rabanek wikizuen 2000 urtean, efekto 2000 hartan, nun efektua izan zen June Romate Tibarguren jaio zela. Paco Raban, zebilen kezkatuta munduaren amaierarekin. Eta Juneren gurasoak mundura norbait ekartzearekin, 89an 2000an izan zen afera hau dena. Zu 2000ko zenbagarren egunean jaio zinen? Otsailaren 26an. Laizzer Juneren urte betetzeak pastelak ekarriko ditu ze ondo. Paco Raban zegoen tematuta, Parisko hiria desagertu egingo zela, mundua amaituko zela, enago? Pizkaten hogeuden, antzeko, ez? Rumore hori... Nik esango nuke... Bueno, oso txikian. Esango nuke, kazetaritza ikuspegitik barkaidazu hauen txule, iruko bat izango da, ez dauka ziurtasunik, baino, ez dakit bunkerrak eta dena ezote zeuzkan munduaren amaierarako, edo buruti pasaute zitzaion. Ni gaztetxo nintzen, 14 urten nozkan, baina sonatzen dit, burua erabat funtzitzaiola, gaina jendeak jarraitzen zuela bere mugimendura, eta pixkat erotu... Bai, igual beste baterako reportaje bat egin dezakegu. Pixkat, eta jarraitzaileak zituen, eta gero gogorarazi zioten, mundua ez da maituta. Izaten da. Bai, profeziak eta maien interpretazioak. Bai, egon zan, 2000 urtean eta gero 2001 urtean berriro, edo ez dakitzen pasau zan, gero esan zutela, bale, esan urrengo urtean, da, igual urrengo urtean. Eta esan ez pasau, gogoratzen nahi. Osa, ni oso txikia nintzen, baina honetaz, honi Paco Rabanetaz ez dakit, baina jende asko pixkate txoratuta zegoela horrekin, bai. Eta bueno, sarietaz berba egiten, oingo este buruan, Goya sariak banatzen dira Sevillan, eta, bueno, pila bat izenpetuta dauden pelikula eta artista eta aktore eta denetarikoa daude, baina gaur justo pelikuletako jantzietaz geuden ez berba egiten, pizkat nahi neban aipatu ze pelikula dauden izendatuta Goya saria irabazteko jantzi, pelikularen jantzi honenetarik irabaztera, bai. Eta badaude 6 izenpetut. Ez dakit pelikula guztiak ikusi dituztu, nik ez? Baina egia da batzutan jantzitegia aztertzeko pelikula osoik ikusi gabe ere gauza batzu jakin daitezkela. Aipatuko ditugu, Fernando García modelo 77 gatik, Nerea Torrijos Irati filmaren gatik, Cristina Rodríguez Malnacidosen gatik, Suevia San Pelayo La Piedad gatik, eta Alberto Valcárcel Los Renglones Torcidos de Diosen gatik, eta Paola Torres Asbestasen gatik. Bai, eta egia da, Nerea Torrijosek, bera Bilbokoa dela, eta oindala pare bat urte Akelarregatik irabazi zuela Goya saria. Orduan, behar bada urten ere, igual Iratiko jantzitegia, bada pixkat Paco Raban. Bai, erdi garaiko estetika horrekin. Erdiaroko estetika... Ez dut ikusi pelikula, Zuek bai? Nik ere ez. Ez dut ikusi pelikula. Ez hemen aipatu dituzen abetatik, Asbestas ikusi dut. Nik baita, bakarrik Asbestas. Egia esan, Goya sariek egin diate 7. olatuak bezala, gainetik harrapatu naute, eta oso gauza gutxi ikusi ditut Goya sarietatik. Elena Arriarena, Elagua. Bai. Hori ere ikusi dut, eta... beste bizpairu gauza, baina... Cinco Lobitos, ikusi dute bai, Zuro aurreko egunean. Zuro ere bai. Bestea zein da, Alcarraz ikusi dut, asko ikusi ditut, baina hemendikan gutxi. Hemendik 3. Hala ere, hiru. Bai, modelo, Los Renglones Torcidos eta Asbestas. Eta, zein guztu jatzu gehien? Jantzitegiari dagokionez?
porra bat inbiako genu. Karo, egia esan, ikusten ditudanetatik, ez daki zergatik niri irutzen zait iratik berez ja ukiko duela lan bereziagoa Lan egiteko, gehiago. eta orduan beti iruditzen zait olako lanek merezi bezala dutela gehiago. Uste dut, eta uste dut nik, aktoren ematekin hitzein etelako, eta aipatu didate jantzitegian kriston lan egin duela nereak, eta orduan nik esango nuke irati izango dela. Ez daukat justo ikusia, orduan ez dakit konparatzen. Ze besteak ikusi ditudan bestea, Los Renglonesek ere badauka garaiko kutsu bat, Modelok baita, modelok ere bai, baina egia da, presoak dira gehi, orduan hor ez dakit zer den egia esan, oso ondo baloratzen dena, Baina, hola priori nik esango nuke irati. Aizue, balarun batean izango da sarien gala hori, eta orduan jakingo dugu nor diren sarituak, eta, astelenean tartetxo bat eskainiko diogu, eta gertutik jarraituko ditugu Euskal Produkzioak, desente dira eta, sail desenteetan ere, eta ea barrakasta pilatzen duten, eta Euskal Zinemak saritxo batzuk biltzen dituen. Baina arratsaldeko 5 bueltan dauzkagu, eta estudio zentraletara egin behar dugu salto azken orduaren bila, beraz agurtu egingo dugu Maria Romero Laspior, eskerrik asko, eta bi aste barru izango dugu aukera, bai oraindik Goya sariei begira jartzeko, eta ja gertu izango diren Oscar sarietara begira jartzeko. Aurreko urtean porra irabazin eban, eta esan zestazuten kroketa batzuk emango zestazutela, eta ondiokan zitzu jaso. Zuk esango duzu noiz atozen denborarekin, lasai eta gurekin kroketa jateko. Behingo dugu zate, urrengo ostegun horretan, egingo duguna da, zure tarteak bukatu arratsaleko 6etara bidean, eta hola 6etan bukatzerakoan kroketa jatera joango gara. Maria Romero Laspior, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Eta gu bagoaz estudio zentraletara, esan da bezala azken orduaren bila egin bar dugu salto, eta bertan dugu Jon Telleria lankidea. Arratsaldeon, Jon. Bai, arratsaldeon daizuela guztioi, hilakoen kopuruak orduak pasala, gora egiten jarraitzen dutela, Turkia, Siria eta Kurdistani eragin dieten lurrikaren ostean, 20.000 ingurukoa da, azken zifra ofiziala, dozenaka milaka dira gainera, zaurituak eta hurrengo orduetan hildakoen kopuruak nabarmen gora egingo du, laugarren eguna dute erreskate taldek bertan lanean eta hurrengo orduetan hildakoen kopuruak nabarmen egingo du gora, etxe hondakinen artean harrapatuta direnen biziraupen aukera gutxitzen ari baitira denbora pasa ala. Tokiko erakunden kudeaketa negargarria izaten ari dela salatu dute hainbat eragilek eta Siriako zonalde batzutan laguntza humanitarioa ostegun honetan iritsi da lehen aldiz. Nazio Batuen erakundetik nazioarteko komunitateari bertako herritarren bizitzak lehenesteko eskatu diete. Our humanitarian work is not political. We are governed by the humanitarian principles and we are people focused, we're not politics focused. Laguntza humanitariaren arduradun nagusiek politika bazterrutzi eta erresketeetan eta laguntzan zentratzeko deia egin dute. Eta Gasteizko Legebiltzarretik ere elkartasune mezua jaso berri duguna, Legebiltzarreko taldeek elkarrekin duten parlamentau arteko taldetik euren elkartasuna adierazi baitiete alderdi guztien izenean hitzartu duen Oihan Etxebarrieta. Lurrikararen ondorioz eremu zabalak ez dira seguruak eta kaltetutako eraikinak erortzeko arrisku larria dago. 100.000 pertsonak ez dituzte bermatuta etxe bizitzaren, babesaren eta biziraupenaren oinarrizko premiak neguko klima gordinean. Hondamendi honen larritasunak munduko liderrak euren gizatasuna erakustera eraman ditu nazioarteko gobernu askoren laguntza eskaintzarekin. Beraz, dokumentu hau sinatzen dugun taldeok alde batetik gure elkartasuna eta maitasuna adierazten diegu lurrikarak kaltetutako pertsona guztiei. Eta Legebiltzarrean bertan gaur jakin duguna Hazi Fundazioak garaian osatutako txosten juridiko bat ezagutu dugu. Alfredo de Miguelen aurkako zigorra ezagutu ostean hau kaleratzeko aukera bazegoela jaso zuen lakuak gorenaren epai irmoari eustea erabaki zuen eta ustel bat babestea egotzi dio gaur EH Bilduk Iñigo Urkulluren gobernuari. Josu Estarrona. Urkullu jaunak, Tapia andereak, Zupiria jaunak berak, Jaurlaritza osoak engainatu gaituztela oposizioko talde guztiak eta are larriagoa dena Euskal jendartea, Euskal gizarte osoa ere. Bari, salaketa errepidei dagokienez, ordu honetan aparteko arazorik ez, Erandion istripua izan da orain ordu bete inguru, hori ari zen autopilaketak sortzen, baina ordu honetan hoiek konpondu dira eta gudakigula behintzat joan etorrean lasai aritzeko moduan. Besterik ez oraingoz, 6etan emango digu gorko egunari errepaso zabalagoa. Eskerrik asko, Jon Telleria esan da bezala arratsaleko 6etan, informazio gehiago eta zabalagoa, 5 eta 3 minutu, aurrera guaz, bigarren kafean.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Artlist.io. Music licensing reimagined. Egun batzuk daramatza bolo-bolo eta guk ere nahi izan dugu gurera ekarri. Hain zuzen ere Seymour Hersh, Pulitzer sariaren irabazle eta ikerketa kazetariak egindako azken ikerketaren ondorio edo informazioa Amerikako Estatu Batuetako itsas armadako urpekariek Nord Stream 1 eta 2 izeneko gasbideak suntsitu baitzituzten, honen arabera, lehergailuak jarri ostean. Ikerketa honen arabera, NATOko maniobrak baliatuta jarri zituzten, Baltikoan bomboiek, lehergailuiek, eta laxe egin zuten Berlinek eta Moskuk, edota kasu iritzi publikoak ere, gerra ekintzatzat arlezake gaia. Momentuz New York Times aldizkariak misteriotzat jodu edo ala jozuen gertakaria, baina hainbat kazetariren ikerketak bestelako bertsio bat, edo bestelako bertsio bati eman dio indarra. Herschen iturrien arabera, Amerikako Estatu Batuetako segurtasun taldeek 9 hilabete eman zituen gaia eztabaidatzen, Bidenek erabaki hartu aurretik. Estatu Batuetako itsas urpekariak aukeratu zituzten, kuriosoa da, baina Estatu Batuetako konstituzioaren baitan, kongresuak ez du itsas urpekariek egiten dutenaren berririk jaso behar, eta alaxe aukeratu zuten. Hershek dio gainera urpekariek ekainean egindako NATOren Baltops 22 izeneko ariketetan, maniobretan, jarri zituztela lehergailuak Stream 1 eta 2 gasbide horietatik gertu, eta handik egun gutxietara izan zela leherketa. Baina entzulea gokatzeko zein da gasbide hauen funtzioa? Tira, gasbide bakoitza hasteko bikoitza da, eta lehen biek Nord Stream 1 izena hartzen dute. Horiek dira Alemaniari eta mendebaldeko Europako zati handi bati, hamarkada luze batez gas natural errusiar merkea eramateko baliatu direnak. Bigarren odipare bat ere eraikia zen Nord Stream 2 izenekoa, baina oraindik ez zeuden martxan. Ukrainiako gerra hasi zenean, Joe Biden presidenteak gasbide hauek ikusi zituen Vladimir Putinek euren bere asmoen sostengu modura. Kontua da, hau horrela, esan daitekela, Estatu Batuak gerraren parte badirela dagoeneko. Edo are gehiago, aztertu beharko litzateke, ze eragin izaten ari den hau Europarentzat. Eztandak iraiaren 26an izan ziren, eztanda gailuak kokatu baino egun batzuk geroago. Bidenek Jack Sullivan segurtasun kontseiloko buruari agindua eman zion 2021ko abenduan gasbideen aurkako atentatu bat planifikatzeko talde bat osazezan. Talde horretan, estatu nagusi bateratuko kideak, JCS edo Joint Chiefs of Staff izeneko taldeak, ziak eta beste segurtasun agentzia batzuk ere parte hartu zuten. Badirudi, Hershek alaxe ziurtatu du iturri baten hitzetan taldeak presidentearen nahiei erantzuten ziela, eta ziak proposatu zuen, hortxe gertatzen zena, egiten zutena, ezkutuan mantentzea. Urpekontziak, bomba fusibleak eta bestelakoak erabiltzea egin zuten, baina Amerikako Estatu Batuetako itsas armadako urpekarien ideiara iritsi ziren azkenik. William Barnesek, ziako buruak, Estatu Batuetako itsas salbamendu eta urpekaritza zentroko urpekarien gaitasunen berri bazuen,
Floridako estatuan dago kokaturik zentro hau. Bertan, Amerikako estatu batuetako bigarren igerilekurik handiena dago kokatuta, eta hantxe, Floridan entrenatzen dituzte urpekari izateko, eta urpekari izan da, hainbat eta hainbat funtziotarako. Tartean helburunak ere bai, noski, badaude, itsas inguruetan, kostatik gertu, bestelako gatazketatik eratutako lehergailuak, badaude hondamendien ondorioz, kostetatik gertu geratzen diren eraikinen arrastoak, ontzien arrastoak, denetarik eta noski, hoiek garbitzeko eta txukuntzeko baliagarriak dira, baino bestelako helburu belikoak ere badituzten. Noski zia operazioen arduradun geratu zenean, plana garbi zuen eta 2022aren hasieran, duela urtebete gutxi grabera, jakinarazi zion presidenteari, Bideni bazutela dagoeneko plana osaturik. Testu inguru horretan, Bidenek otsailean, orain urtebete iaia zehazki, esan zuen Errusiak Ukraina inbaditzen bazuen, amaiera emango ziela Nord Stream gasbidei. Eta adi honi, ze hau gertatu zen, Alemaniako kantzillerra Olaf Scholz ondoan zuela. Entzun kazetariaren galdera, eta ondoren entzungo dugu Bidenek berak zer erantzun zuen, oraindik gerra hasi gabe edo hortxe zebilen hartan. Chancellor Scholz, Mr. President, I have wanted to ask you about this Nord Stream project that you've long opposed. Detu nahi nizuke, Nord You Stream didn't proiektu honen mention it inguruan. just now by name, nor did Chancellor Scholz. Did you receive assurances from Chancellor Scholz today that Germany will in fact pull the plug on this project if Russia invades Ukraine? And did you discuss what the definition of invasion could be? Bueno, eta hortxe galdetzen dio, aipatu dugun kantzillerraren onespenaren inguruan, era bermerik baduen, Alemaniak honen inguruan eraginik edo erantzunik emango ez duela, eta ja nola definitzen zuen Bidenek Errusiar inbasio delako hori, non zegoen muga, eta Bidenek erantzun zuen, hain zuzen ere mugan zegoela, eta gertatzen bazen, tanke batek gainditzen badu Ukrainiako muga hori, akabo Nord Stream gas bideoiek. Let me answer the first question first. If Russia invades, that means tanks or troops crossing the border of Ukraine again. Then there will be no longer a Nord Stream 2. We will bring an end to it. There will be no longer Nord Stream 1 and 2. Eta esaten du ez, if Ukrainian tank crosses Russian tank crosses the border again. Bueno, pentsa, Alemaniako kantzillerra antxe zegoen, Alemaniak 173.000 milioi euroko superabit komertzialetik, 73.000 igaro da, energiaren igoeragatik. Datu hau ofiziala da, ez dut denborarik izan bestelako Europako herrialdeengan izan duen eragina aztertzeko, baina tira, gerraren aitzakian sortu den bizitzaren garezitzeari buruz desente badakigu. Pentsa zelarria den kontua, atentatuaren plangintzan parte hartu zutenetako batzuk ezin sinetsita egon zirela Bidenen hitz hauek entzunda, erasoa sekretuan gordeko zutela, itsas armadaren buzuek egingo zutela kongresuari inongo azalpenik ez emateko, eta bapatean sentitu zutelako erreferentzia garbia egiten ari zela Biden dagoeneko plangintzan zegoen eraso horri kantzillerraren presentzian, alemar kantzillerraren presentzian. Tira, Hershek kontsultatutako iturrien arabera, urpekariek Norvegiako base bat erabili zuten operazioaren nodo logistiko gisa. Planifikatzaileak armadako militarrekin eta Norvegiako zerbitzu sekretuko ofizialekin bildu ziren atentatuaren puntu zehatza zehazteko. Noski, eremuaren ezagutza Norvegiarrena zen, eta NATOko kide direlarik atentatua Danimarkako Bornholm uhartetik gertu egitea proposatu zuten. Hemen, Norvegiarren exigentzia iritsi omen zen. Danimarka eta Suediako goi funtzionari batzuek oroar urpekaritza jardorari buruzko informazioa jaso behar zutela. Alaxi jakinarazi du Hershek behintzat, eta hemen beste gai korapilatxoa dator, Daniar eta Suediarrak ere, baziren atentatu hauen jakitun. Norvegiako militarrek proposatu zuten, urpekari esatu batuarrek baliatzea, NATOk urtero Baltikoan, Baltops 22 maniobra horietan, lehergailuak jartzea. Horrek nolabait justifikazezakelako militarren presentzia inguru haietan. Ekainaren lauan, lehen ekainean barkatu zen lau lehergailuak jarri zituzten detonagailuekin, eta handik egun batzutara arestian kontatu bezala, iritsi zen leherketa duela egun batzuk, Juan Ignacio Artxaga izan genuen
Ukrainiako gerraren, interes ekonomikoak zein izan zitezkeen, urrearen, dolararen gainbera, Errusia eta Txinaren aprovisionamenduak nolakoak izaten ari diren, eta tira, ari jarraika edo, gai horri jarraika topatu dugu esan da bezala, Estatu Batuetako kazetaritza ikerketek erakutsi duten informazio hau. Iturrira jo dugu, Herschen bertsiora, bestelako bitartekariak ere izan dira, eta informazio hau egun Alemanian alemanez, Espainiar estatuan espainolez, ez dut Frantzian topatu, baina ziurrenik ere izango da, Europara heldu da, akaso edabide nagusienetatik urrun xamar, baina dagoeneko edabide ofizialenetan ere, oihartzuna izan duelarik. Kontua da, askok ez dutela oso ez ustean hartu, Estatu Batuen eragin hau, eta bestean bate gatazka belikotan bezalaxe, Ipar Amerikako estatuak ere bere eragina izan duela. Hortik, ez da bai da, dagoeneko, gurean ere batena, Naton jarraitu behar ote duen Espainiar estatuak, hori bereziki oraintxe gertatzen ari dena, jakitun gainera, eta hau askotan aipatu dugu, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan, alegia Hego Euskal Herrian, bozkak ikaragarrizko ukoa egin ziola Naton sartzeari. Tira, hori ere berriro puri-purian da, eta akaso horrelako egoerek erakusten digute zentzu gehiegirik ez duela. Baina beste batean, hausnartzeko gaia izango da, arratsaleko 7 barkatu 5 eta 4 ditugu orain, eta aurrera egingo dugu segituan gai goxoagoekin, edo saiatuko gara behintzat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gobara, airera, trapuzikinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí, zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda. Ikuspegi transfeminista azkenean beharrezkoa da, ze dena oso lotua dago ere bai, ez? Heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula, ni bintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala, hor badauzkagula erronka handi batzuk. Ikusgaitasunarena. Porque azkenean, ikusgaitasuna lortu dugu armarilloak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armario zan burnizkoa. Ezin zenon hortik ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzia edo etxia, alkilerrean baldin bazinean, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da, baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan dizuegu gai harinagoekin hariko ginela, baina egia da musika pixkatola malenkoniatxua aukeratu dugu aurrera egiteko, Eta bide batez nik argitu behar dut, ze Sarazurtzak erantzun berri dugu, jaja, ke fuerte dio. Trampa pixka bat badago hor, ze ez oildu atera nuenean disko oraindik etzegoen egina, eta gero sartu egin nuen. Ustelak intentzionalki atera nuen diskoko lehen single bezala. Beraz, hor ez da bai dagoen daiteke. Bueno, edozein kasutan, nola ez dugun ez oilduren erantzunik izan, ba ustelak esan dute denek, eta horixe erabili dugu zozketa egiteko. Ez dago inor oker dio Sarak, oker ni egon naiz, jajaja. Bueno, ba, akaso zu ere oker egon zara, baina, tira, bai zuk eta bai parte hartu duten guztiek ustelak ikusi badute garbi, nire usteak bai ustel zara. Eta hau esan da, ba, aizue, ostirala bueltan dugula, bihar bertan, eta noski, Jana Maritorenak enbek ekarri dizkigu, datozen egunetarako hainbat proposamen arte eszenikoen inguruan, eta tira, hemen gidoian ikusten dudan lehenengoa, ba, gure laborategitik oso gertu, Tolosako Leidoraretoan arratsaldeko 8:00 izango baita, bihar tarara. Hori da, eta oraingoz euskaraz duten azken emanaldia omen da, beraz euskaraz ikusi nahi baduzue, aukera paregabea, eta akaso azkenetako Tarara Ika konpainiarena da, eta bertan Kepa Errastik egiten du baura abeslari baten pertsonaia, eta gero beste pertsonaia asko daude, oso obra korala da, eta beraz hortxe aukera antzezlan hau ikusteko. Familia sareka da, kasu honetan Zarauzko modelo aretoan egongo dira, ordu berean arratsaldeko 8:00, bai ben konpainiarekin familia bat ikusiko dugu holtzan, eta sekretuz betetako, familia. Enaiz inoiz Dublinen egon, hemen ere sekreturen bat edo beste agertuko da, Galdakaoko Torrezabal kulturretxean arituko dira, arratsaldeko 8:00, joan den astean hemen izan genuen Inigo Aranburu, eta berak eta bere familiak, osatzen duen familia berezi hori, ikusteko aukera izango duzue. Ondamaindia 3 urte bete dira justu aste hontan, Zaldibarko kasutik, eta Barakaldoko antzokian oinarri hori hartzen duen obra arratsaldeko 8:00 ostiralean, eta Bilabonako gure antzokian larumatean arratsaldeko 8:30. Toto, Ika konpainiaren antzezlan berria urtarrilean estrainatu zena, Bermeoko Nestor Basterretxean arratsaldeko 8:00, eta segurazki gero pixkat gehiago ezagutuko dugu antzezlan hau. Hobe isilik, Elgoibarko herri antzokan izango dira Ramon Agirre eta Itziar Ituño arratsaldeko 7:00 ostiralean, eta Getxoko Musikebarrin larun batean arratsaldeko 7:30. Eta antzerkiarekin amaitzeko eta ostiralarekin amaitzeko, ostiral eta larun batean Donostiako Victoria Eugenia antzokian egongo den antzezlan bat, Forever. Kulunka teatroarena da, maskaren bidez historia bat kontatuko digute,
familia baten historia kasu honetan ere, eta pixka bat, beraiek desio zuten guraso izan nahi zuten, eta gero guraso izan eta semea dutenean, gauzak ez dira espero zuten bezalakoak, eta horren inguruan, hausnarketa bat oso originala omen da, plano sekuentzia moduko batean egiten delako dela estenografia guztia uste dut borobil batean dagoelako, eta berezitasun handia du, maskarek ematen duten berezitasun horrez gain. Beraz hortxe, proposamen interesgarri hau. Eta ostiralerako dantza pixka bat, Basotik itsasora 2.0. Azpeitiako Soreasu antzokian gaueko 9:00 ikusgai izango da eta dantzaz konpainiak antolatutako ekitaldia da. 2 zati dauzka. Alde batetik Beñat Gerekak sortutako dokumental txikitxo bat, Basoa izenekoa, eta ondoren Josu Mujikak zuzendutako koreografia, izenburu berarekin. Eta bietan basoa da abia puntua eta emozioa ikusiko dugu, fisikotasun handiarekin, samurtasuna eta oroimenari buruz ere hitz egiten duten lanak. Eta musika, koreografiaren musika, Iñaki Salvadorrena izango da. Eta beste dantza ikuskizun bat, kasu honetan flamenkoa, Carmen, el musical flamenco. Donostiako kursalean izango da arratsaldeko 8:00 eta esaten dutenez hau da lehenengo musikal flamenkoa. Eta Oscar de Manuelek sortu du eta gaur egungo gizartearen isla izan nahi du jatorrizko operatik abiatuta. Eta hoxe ostiralerako gaurko proposamenak. Beraz, Carmen operatik abiatuta, musikal formatuan, baina flamenko musikarekin. Hori da. Wow. Berezia. Bai, berezia eta interesgarria. Hori ostirali dagokionez, baina larunbatari dagokionez baditugu bestelako proposamenak ere, eta tira lehen hortatik hasiko gara, zuzen ere Heresia lurra harin bekizu amalanetik, hauek ere badarmate denboratxo bat bidean, oiana? Bai, Oier Zuniga zuzendari eta sortzailea izan genuen hemen astapenetan esango nuke, eta berarekin batera Belen Cruz eta Eneko Gil dira antzezleak, lan honen antzezleak, eta badaramate denbora bai, eta bere garaian aipatu ziguten kostatzen ari zela jendea aretoetara hurbiltzea, espero dugu orain, jende gehiago hurbiltzea, eta Orioko antzokira larun batean ere arratsaldeko 7:00 jendea hurbiltzea. Horrez gain, beste emanaldi bat, Igaro, berriatuako bideogelan izango da atxaldeko 7:00, eta kasu honetan manipulazio zuzeneko objektu eta txotxongiloak erabiliko ditu, Maren Basterretxeak bera da aktorea, eta bera da lan honen sortzailea. Eta dantza pixka bat, El Arko, Gazteztenan atxaldeko 7:30 Donostian, Daniel Abreuk sortutako lan hau izango dugu ikusgai, eta obrak besten aurrean ezkutuan bizi diren 2 irudi aurkezten ditu, baina kontrasteetatik haratago ikusten dituzten begien aurrean jarrita daude ezinbestean. Irudia izango da protagonista, eta Danielen lan hau seguru zinez interesgarri izango dela. I'm driving, sockets are open, the knuckles are pale, feels like you're dying, yeah, this section's on fire, concerned with the watch just transpire, hot as a fever, rattling bones. I could just taste it, taste it. If it's not forever, if it's just tonight, oh, it's still the greatest, the greatest, the greatest. And yeah, this section's on fire. Yeah,
Eta igandera iritsita, baditugu bestelako proposamenak ere, Oñatiko Santanan esaterako arratsaldeko 7:00. Ez dakit, batzuentzat Oñati urrun geratuko da, besteentzat gertu, baina urrutiko intxaurrak malau gerturatu eta lau. Ona! Intxaurra antzezlana. Eskerrik asko, Jana. Zer den, Junek butoianak, ona! Zelotura. June, honegin, Ja, eskerrik asko. Hemen. Ui, harrapatu indeu, Harrapatu dut, eta gainera ez pentsa eskeni digunik, edo. Ez, esan azken zatitxoan eretzat. Bat gehatzen da. Borrokatu zuen artean. Ui, igual ingo dugu, zera, Haure zozketatu behar dugu. Disney... Ba, esan behar nuen zozketa. Ez, egintzen go. Pentsatzen gauzatzuk ezin diren antenan esan. Zer izen. Elkar banatu genezakela, bea, espageti cinematografiko hori bezala. Izango zen lagunak bezala, lasai. Inor ez hasi pentsatzen, soy de Saturn, lasai. Tira, intxaurra, Oñatiko Santanan arratsaleko 7:00, Oiana? Intxaurra, hoixe. Eta protagonistament Teresa da, bera gaixorik dago, baina bera ez du bere gaixotasunak arduratzen. Bera kezkatuago dago, bere etxe aurrean dagoen intxaurrondoaren egoerarekin. Eta beraz, hor hausnarketa bat egingo da, zartzaroa, bizitza, eriotza, eta horrelako buruz. Eta lehendakari gaia, Leitzako herri araitoan, 8:00, Zuhaitz Gurutxaga eta Iker Galartza ikusteko aukera. Eta dantza pixkatekin amaitzeko, Vancouver ikuskizuna larumat eta igandean Bilboko Harria Gantzokian egongo da. Arratsaldeko 7:00. Ballet BC konpainiaren pieza bat da, eta konpainia honek egoitza Vancouverren dauka. 1986an sortu zen konpainia, baina ez da sekula Bilbon egon. Beraz, aukera handia da, horrelako konpainia bat gurean izango delako. 3 zati izango ditu ballet honek, eta 3 zatiak hauetxek izango dira. Garden, The Statement eta Bedroom Folk. Bakoitzak bere ezaugarria dauzka, koreografo ezberdin batek sortuak dira, eta beraz hortxe Vancouver ikuskizuna. Eta nego garatzen dut hau idatzi nuenean esan nula, Kanada ze derra den, eta Vancouver bera. Hori, nira maite duta izan ziteke. Egon zea inoiz Kanadan? Bai, osaba bat dut bertan. Bai? Bai. Eta Vancouverren bai? Bai. Oi. Eta Erasmusa, etzan Erasmusa, Montrealen egin nuen, Montrealen. Zeiria Montreal. Bai. Baina Kanada osoan ikuste. Bai. Ni pare bat lekutan bakarrik egon nahi, oso handia data. Baina, wow. Bai. Beti kontatzen dut, Montrealeko piano publikoek flipatu nindutela. Iriste hiri batean, pianoak dauden kalean, zu bertan jotzen jartzeko, eta zeindar kulturala duen hiri horrek, eta zeindar gastronomikoa duen hiri horrek, eta zeindar arkitektonikoa dena dauka. Jotzen enuela jende asko ikusi, ni oso negu betian egon nintzen. Zuere bai? Nik esango nuke urria zela. Baindik... Negurtarria, pirila. Neko egun ilunak izan dituen bertan, Michel Lucego euskal iztuna bisitatzen, grabatzen, baina bai, atxon zar batzuk antxe jotzen eta kantuan, eta, nahiko giro politia zegoen, baina bai, batez ere, igual da pixkate, ikonoklasta xamarra delako, eta guretzat imagina ezin ere delako kalean piano bate topatzea. Horrexegatik eman zidan bereziki atentzioa, eta gero Japonen ere topatu izan dute, hori Miyazakiko hirian ere, alako galeria batean, baina galeria iriki batzen, aterpean alegia, eta bertan zen, beraz, Parisko tren geltoki batean gogoratzen dut. Bai, egia da. Charles de Gaulle. Tren geltoki batean markatu da, nik aeroportu batean nastu egin naiz. Bai, ez dut gogoratzen ze tren geltoki zen egia esan, baina bai, gogoan dut. Bueno. Aizu, azken proposamenen bat geratzen zegoen, ez? Izketan hasiak gure. Asi, piar. Garaiak. Atxunamunak ematen dugu, Nik, momentuaten imaginatuten Montrealen bagina, oiana, nik pianoa jota zutan zehingo zenuke. Gustora. Da bakizu ze joko nuken? Zer? Nido. Tira azken proposamena, la fundizionen arratsaleko, ez dakit, Vancouver aipatu dugun ondoni, janabilik. Bai, listo, bai. La fundizionen arratsaleko 7:00, bai larun batean eta bai igandean, taranto aleatorio. Hoxe, el taranto, makilla flamenko modura, Almeriako mehatzaritza ere mutik dator. Eta jatorrian antzinako kantu bat da, xinplea, lehorra, gitarrarik ez duena, eta modu askean abesteko premiaren ondorio sortzen dena. Beraz, ikuskizun honetan hau ezagutzeko aukera izango dugu, larun bat eta igandean 7:00.
Hoiesek proposamenak, arratsaldeko 5:34 minutu ditugu, segituan izango dugu gurekin kafe hutsa tarteko gonbidatua, esan dizuegu dagoeneko Miren Gojenola izango dela, baina tartean entzun, joan den egunean Javi Ribero eta Gorka Rico Ama Tabernako sukaldari eta Madrid Fusioneko sukaldari berrien saria irabazi dutenekin izan genuen solasaldiaren zatitxo bat. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Ilabetetxo pasada eta amak konkistan jarraitu du. Konkistatu gintuen aspaldi etxe ingurukoak, ondoren etxera bisitan etorritakoak eta orain munduaren konkistan ere badabiltza, konturatu gabe. Madrid Fusion Gastronomia Kongresuan sukaldari berriaren lehen saria eskuratuta. Amak erditzen diren bezalaxe sariare erdibitu eginda. Javi eta Gorka direlako garaie, eta bidira, baina kaso inoiz izpide izan dugun kintsugiaren aurkakoa egin beharko dugu, eta saria hautsi beharko dute, urrea balio baitu, ama sendia osatzen duten pertsona horok, eta eurena ere badelako neurri handi batean. Egia esan gutzako boguketzen nure zer espero. Ez da, hola junginean, azkenen ez espero gabe, ondo pasatzea, ikastea, jende honak ineotea, eta egia esan, bira, momentun, azkeneako oso nervioso jarri ginen, ze hasieran oso lasa egin den, ja horre eginaren eszenaria jotzeko otan da, ja pixkan nervioso hartzen hasi ginen, eta, gehiago izena esan zuenen, Jesukiston poza izan zen, eta Javi justu horran eta pasatzen, de Javi pixkan deharez hasi zen. Lertu initzan, ez da inolaiteko tentsioa askatzen sentsazioa bizinun momentu hortan, eta nehar baten hasi nintzen, bigote ditu nion, esan nion guk irabazi deu. Baina ez aldezu sinizan ez, zuendik ez. Osea, ez genion zentzua ikusten Gorkak esaten ez genuen espero. Gu bai baserritarrakin harremana lantzea helburu genuen, ez? Jakintza hori nola kenorri baten berreskuratza da, gero bide berri topatu dela, egia da, benetan motioatze egin txuenaz konturatu ginala bizala, ez? Beraztegia bisitak ingen itunen, ozaita tarten sartu zanen, ez? Alako, informazio pixkatelarazi eta benetan konturatu ginen baloreak horrek zeukala, ez? Sukaldetik aratago, gure lanak sortzezula jendeangan benetako, ilusio edo gozatze hori. Batek erantzun bat intzigun, esan zion, zuen abangoardia, ez dakiz esan, abangoardia? Ardilatxa, eta astoa berrera biltzea, aragia galtzen utzi uzten ez dadin, hoi benetan abangoardia da, garai batean behar batzana gaur egun erreklamo bilakatzea abangoardia da, izan daiteke. Hor, erantzun uste bota genera izan diala ziklok, azkenen baude momentu batzuk, nun, oreka belikadura sobironontasun bat, oreka bat bilatzean, eta divertitzeko momentua deonez, abangoardia teknikarekin, su artifizialekin jazten dan momentu hori, baina iritsi momentu batean, berriz ere lurra, berriz ere horreka hori bilatzeko momentua sortu dan, eta guri dagokitzu zaigun lan hori ikia, ez? Da ikusi dugu beharrezkoa, ez genuako ikusten gure ingurun gastronomiak lotura, ze lotura zekan gure lurrakin, gure nortasun horrekin. Eta gu zer garen ondik atorren, eta betiko diskursioen ez da oso zarra eta oso klasikoa dirudien, egia da galtzen nahi dala, eta horrekin batera gure nortasunan parte oso handi bat. Ez dakau modu bat o sistema bat, nun hola ikitxeun platerak, ebera batea, edo beste ikitxeun. Azkenen, gehien lantzeuna azkenen guk da erlazioa gure hornitzailekin, baseritarrakin eta bitanakin. Eta nik uste gure errealatuan parte handi bat eta gure plateran sormenaren parte handi bat datorrela behaekin dakan harreman eukitzetzen elkarrizketa hoitatik. Kontuatuena gure ingurua egiz betetako inguru badala. Osea, errealidade pila bat daude eta behaie kontatzea dugu behien lan aztein dan eta horren atzetikan produktu bat dago lan erdien da dago. Gukin berduna hoi platerea eman izorratu gabe. Ikusi dugu jendeak benetan baloratzeula proiektua eta horrelako sarik batzutan behar dia jendea konturatzeko benetan baloratzen dula horrelako proiektu bat, ez? Askotan horren azkar bizigea, horrelako kolpe handi batek gogarazten digula gurea ere izan daitekela proiektu potente eta handi bat. Ez eta horrek, esatezuna, neurri baten, lasaitze zaitu, askotan hartzetxon erabakik, ez da erabaki erresa esatea, behi aragirik ez dugu kartan jarriko, eta astoa eta ardia jarriko txeo, horre bezeroan parte handi bat zalantzan jartzezu, beste bat ez da etzaizu etorriko, esango dulako, nik hauek etxean jaten ituen garai batean, eta enez jatetxe batera hauek jatera joango.
eta beste batzuk aldiz, erreklamotzat ulertzeko behar dute horrelako sari bat atzetik, ez? Orduan horrelako sari batek eman diezatzuk aukera, guain hartu itxeun erabakik hartzeko, arratsalde batzutan itxi, talde guztia, zerbitzu guztietan batera egon dadin, gauz batzuk hobetzeko asmotan. Orduan aldaketa arrisku handigaukoak hartzeko erabakiare hartu deu, baino saria irabazi ondoren. Horren nolabaiteko konbentzimendu bat ere eman digulako. Bigarren kafea, asteleenetik ostiralera, arratsaldeko 4:00 6:00. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Oiana. Zer? June. Disimulatzen dugu edo egia esate jo. Naizuna. Eske miren goje nola galdu egin zaigo, eta ez dakik non dagoen. Hemen esan dit kalian daola, itxon. Jun bere bila. Baina bitartean, hau kantutzarrak, gaurko egunez, 1957an, Elvis Presley lortu zuen estatu batuetako zerrendetako lehen postura heltzea kantu honekin, Too Much-ekin. Dagoeneko ari zen Elvis pixka bat leuntzen, goxotzen, bere lehen komposizioen edo bere lehen kantuen, rock gordinago hori atzean utzi eta pixka bat leuntzen, baina rock and roll kutsua galdu gabe. Slow rock and roll bat da. Hau, esan genezake? Too Much, Elvis Presley. Need your love all the time. Need your hug and please be mine. Need you near me, stay real close. Please, please hear me. You're the most. Now you got me started. Don't you leave me broken hearted. Gonna love you too much, too much. Well, every time I kiss your sweet lips, I can feel my heart go flip, flip. I'm such a fool for your charms. Take me back, baby, in your arms. Like to hear you sighing, even though I know you're lying. Gonna love you too much. I need your love all the time. I need your hug, please be mine. Need you near me, stay real close. Please, please hear me. You're the most. Now you got me started. Don't you leave me broken hearted. Gonna love you too much. Arratsaldeko 5:52 minutu eta bagoaz, miren gojenola aurkeztera. Miren Gojenola, aktorea. Txikitatik izan du barnean antzerkiaren arra, eta gaztetan ikusitako hainbat lanek indartu egin zuten gogo hori. Horrela, 1985 antzerki eskolako probak egin zituen. Ondoren, 1981 edo 82an hasi zuen bere ibilbide profesionala Ika antzerki taldean. Askoren etxeetan sartu zen eta maila izan zen urtetan. Izan ere Goenkale telesailean 5 denboraldi eman zituen aktore lanetan. Ondoren, 10 urtez, aktore zuzendari lanak ere burutu zituen telesailean. Goenkaleren aurretik ere, 2 eta 1 edota funtzioa bezalako saioetan aritu zen aktore. Eta ondoren ere gure etxetan sartu da. Etxekoak, Iesaldia edo Altsasu lanei esker.
Zinema mundua ere ukitu du. Film laburrez gain, Arantxa Lazkanoren urte ilunak lanean, edota Javi Elortegiren Zorion Perfektua pelikulan ere aritu baita. Antzerkiari dagokionez esan bezala, Ika teatroan hasi zuen bere ibilbidea 18 urterekin. Eta arrezkero, Ados Teatroaren El hijo de la novia lanean ikusi ahal izan dugu, Baibenen argiaren hautsan, Txaloren 3 lanean, POK produkzioaken ongi bilin, edota Ika konpainiaren hainbat lanetan. Besteak beste, Aiama, Sagartu, Kuaderno zuria, Tombola, eta orain dela gutxi estreinatu duten, Toto. Hainbat antzerki obratan gainera zuzendari laguntzailearen lana ere egin du. Ikaren hitzak lanean edota Adosen Lady Din. Horrez gain, Esti Kurielek antzezten duen 35 huts antzeslana ere zuzendu zuen orain gutxi. Eta The ikusezin Bass Woman Experience egitasmoan ere, buru belerri aritu da beste gauza askoren artean. Urtarrilaren 15ean estreinatu zuten Toto lanean, Asier Hernandez du aldamenean, txakurra galdu duen bikotea antzeztuz. Gaur, lan hau gehiago ezagutuko dugu, eta baita Miren ere. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Miren Gojenola. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Justo. Itxi naiz. Bueno, baina hementxe zaude? Kostau jat, bueno. Bueno, jazta arna sartu. Bai. Ondo? Ondo, ederto. Bai. Bueno, basingo gara ordun. Nik aipatu dut 18 urterekin hasi zinela Ikan, eta aurretik antzerki eskolan aritu zinela klaseak hartzen, eta zuk bazenuela barruan bat bezala antzerkiarekiko aktore izateko nola gogoratzen duzu? Hasiera hori. 19 urtekin nibal agian Ikan 20. 20 zenituen dagoneko. 18ekin hasi nintzen antzertin. Eta 2 urtera osatu genduan ikantzerki taldea. Bai. Taldekoek. Eta pixkanaka Ika taldea aldatzen joan ziren partaidak, ezta? Hasiera batean batzuek osatu zenuten eta gero aldatzen joan da, eta oraindik ere badago Ika. Bai, lehenengo eindozun galderiari erantzunez, grina, txikitatik, guztau zeinet bai abestu, bai dantzatu, eta ez. Uste dut ume guztiari moduan, ez? Baina, niri bereziki bai. Eta ez da gize egunkari izan, egia esan ez gogoratzen. Eta irakurri nuen, antzertia sartzeko, hautaketa egon gozala, eta hor, nire izparekin joan nintzen Donostira, zelegite Donostira joatea esan lehen gurruti zegoen, ez da, distantziak ez dira berdinak, abentura esan Donostia etortzia, joatea, eta joan ginen, eta aukeratu ninduten, eta posik egia esan, asko pentsatu gabe izan zen, Eta gero, Ikan hasi, gelan, ez da gizemak izango ginen, 15 edo, eta 12 bat hasiko ginen, da gutxinaka, hor bidean geratzen hasi ziren, eta gero 5, gero 4, gero 3, eta agurtzen bakarrik da Ika. Eta zuk agurtzanarekin lan asko egin duzu. Ika utzin genduan, baina beti gabiltza beringuruan laguntzen, berak ni, eta taldean zizez. Begira, eta bide batez, aprobetxatu ingo dugu, ze tarte handirik ez dugu izango gaur, ze orain dela 3 bat aste izango da, urtarrilaren 15ean estreinatu zenuten Toto antzezlana, Asier Hernandezekin batera, Gurtzanek zuzendu du lan hau, eta astebururu aipatzen ari gara gure agendan, astebururu emanaldi askorekin zabiltzate? Ez dakizkit buruz. Ez lasai, ez. Baina oianak denak izki. Bihar Bermion. Hori da. Eta kontaibuzu pixka bat, guk aipatzen dugunan agendan, hasieran aipatzen dugu zer den, baina kontaibuzu zuk lehen pertsonan. Nortzareten Asier eta zuk antzesten dituzuen 2 pertsonaia horiek? Nogu, Joselu eta Maitane gara, banandu berri, gehien bat nik utzi dut Joselu, eta, gure, umerik ez daukagu, eta orduan, Toto, txakurtxo bat izan dugu umetzat, hartu izan dugun txakur bat izan dugu, eta duela 3 egun galdu da. Galdu da, justo berak etxean zuenian, ez? Zaintza partekatua eduki dugu, eta justo berarekin zegoenean galdu egin da. Eta ikusita, eta Toto, nietzat munduan dagon animaliarik maitetsuena dela, baitagarriena dela, bera Joselu eta nire familia osoa baino
maiteago dudan animalia dela, niretzako drama bat hori, eta, hor hasten da obra, ez? Ni sartzen naiz antzokira, Joxiluri, esan behar ditudan, askatzera, ez? Askatzen noa, ez? Eta uste dut, nik oraindik ez dut ikusteko aukerarik izan, testu hutsa da, ezta? Biek pinpan, izketaldi potentea duzue, asko. Asko daukagu, bai, asko. Ez dut ikuslegua bihurtu naiz, oso dinamikoa da, ordu beteko funtzioa da, askar pasatzen da, abiadora bizian botatzen dugu, izan dugu, hasiarentzako eta nietzako pixkat zaila, ez? Testua oso ondo ikasi behar izan dugu, hain abiadura hundian botatzeko, pentsatu gabe botatzeko. Gainera nire pertsonaiak ez du pentsatzen, pentsatu gabe botatzen du, etorri ala, bera hotik ateratzen dira, pentsatu gabe botatzen dut. Orduan, horretarako, ez dagoat, astirik pentsatzeko. Hasigarrek agian izaldik momentu ematen nik ez. Baina zuk ez. Ni abiadura bizian bota abiadot dena. Erronka izango da, ez da olako pertsonaia bat. Segura ez dut olako... Eta ajea utziko du emanaldi bakoitzak. Bai. Ufa, hor gero utxunea. Bukatzen dugu, hasiera bezarkatzen gara, ez da, bukatu da. Askatu dugu. Maratoi batean elmuga lerrora heltzen denaren moduan. Beti konparatu izan dugu hori montaña rusa bat dela. Beti, guretzako hori da. Sartzen gara eta, venga, bukara arte hor. Geldu neri gabe. Eta nola sortu duzu eta nola sortu ohi dituzuzuk pertsonaiak edo nondik abiatzen zara? Niri testuak eramaten dit, gehien bat. Testua irakurri, zuzendaria dago horretarako, agurtzean dago horretarako, berak bideratzen gaitu, eta gero agurtzanen eskuaz eta testuak ematen didanaz, nik hortik bideratzen dute gehien bat. Bai, testua nola dago idatzita, eta normalian nahiko deskribatuta egoten da, ez pertsonaia, ez. Nik egin bat testuari usten diot, ni eramaten. Eta adibidez, aktore zuzendari lana egin duzu bai telebistan, antzerkian ez zuzendari laguntzaile aritu zara, horrelako kasuetan edo Estikuriel zuzentzen, horrelako kasuetan zuk nondik eramaten dituzu besteak? Ez diren kasuan izan zen sortu ingan duan. Elkarrekin. Bai, hoginean gutxinak improvisaketetan sortzen zena, horre bizkate bideratu genduan, eta orduan bion artean sortu genduan, ez da nik... esan niola, izan behar zen emakumea, edo nolako izan behar zen emakumea, ez? Bion artean sortu genduan da gutxinaka sortzen joan zen. Ez, orduan, izan genduan, uda osoa eta udazken osoa horretarako. Denbora lasai sortzeko eta pixkanak elkarrekin. Lehengo historia sortu, de historia horretan egokia zen pertsonaia, ez? Emakumea, adina, hori gutxinaka joan bion artean, sortzen. Musika honekin badirudi zerbait tristea datorrela, baina badator galdera bat zuretzat? Musikak... Bai. Beste giro batean kokatuko dugu, ze datorren kantuak ez, datorren galderak ere, eskatzen du. Zuretzat, joan den ostegunean hor txixeritea egon zen beste, aktore eta arte eszenikoen profesional batek. Badakizien. Zer esango didazu mi badakizien. Bara, bota izula galdera. Hauxe, miren. Kaixo, miren. Aizu, ona hemen nire galdera. Imaginatu, gaur bertan, tokatzen zaizkizula 10 milioi euro loterian. Hauxe galdera, zer egingo zenuke zure lanbidearekin? Lanbidea utzi eta munduan zehar bidaiatzen hasi, oain arte bezala, konpainia desberdinekin lanean jarraituko zenuke, zure proiektu propioa sortuko zenuke, zure konpainia, zure produktora, ez dakit, ikusentzuneko ekoizpenak sortuko zenituzke, ez dakit, zuk esan, zer egingo zenuke? 10 milioi euro. 10 milioi euro. Dirutza. Itoko eskero, ni gustot igual jarraituko neukela, baina nire lan propioak edo
sortzen. Eta badaukazu buruan lanen bat egitea gustatuko litzaizukena edo gairen bat, bira, nire konpainia edo nire lana sortuko banu, honi buruz hitz egin nahiko nuke. Ez dakit izaten, baina bai, alako askatasuna eukitzia, hasi eta gutxinaka, sortzen joatia hori, ezin jau edo zinegin, eta basiko nintzen, nire lan taldia sortuko neuke, eta nahi dudan lekutera joango nintzake bitu. Begira. Bai, leku batzutara igual, nintzen joan, boikota ingo nien. Ona. Bai. Ziona. Sekula ditu ez diguten lekutara, ezetza mango nion, lasai. Eta kaso, beti deitu zaituzten lekutara, doani joan, ze dirua sobran daukazu? Bai, hori manuke gustora ganera. Badaude espazio asko ez, non, sozial biltzeko eta artistei ordaintzeko ere nahiko komer izaten dituzten, instituzionaletatik aratago doazen horietan, eta aizue gira bat egingo dut alako aretoetan, eta... Borretara dedikako nuke dirua, bai, gustora ganera. 10.000 euro. 10.000 euro. Horren soberakin egin ere. Bost minutuko arratsaldeko 6etarako goazen bixi azken galderekin, oiana, venga. Bai, ni galdetu nahi nizun The Ikusezin Bass Woman Experience proiektuari buruz. Horte Sandonegi ere aritu zen zuekin batera, emakume talde bat bildu zineten, ez da zertzan proiektu hau? Hernaniko udaletxeak emandako diru laguntza bata, sormena, sorkuntzari buruz. Eta, diru laguntza bat eman ziguten pasan urtean, eta orduan, Karla, Teresa eta ni elkartu ginean, eta bai, emakumei buruz hitz egiten dugu. Hainbat emakumei buruz, ez? Eta proiektu horrek badu garapena urte honetan ere izango du, edo... Nahiko genuke. Bai, horretan gabiltza, pixkate dosierra, tizerra, eta bideo txiki bat sortzen ari gara, pixkate udaletxetara bidaldi, eta nundik bideratzen dugun, ez? Bai, nahiko genuke bai. Gure lan guztia... Karo, erakutsi eta partekatu, ez? Jendearekin. Igual honea ere karri barreko ditu, beste baten ere horri buruz hitz egiten. Bai, gustora ganera. Egia esan gauza asko galdetu nahiko nizkioke, baina ez daukat denborarik. Beratu ditzen izelakoa. Bai, baina lasai, ez dio inorri kontatu lehenago ere. Arratsaleko 6etan gu estudio zentraletara joango gara, azken ordukoaren bila, naiz irratiko estudio zentraletara, eta antxutziko dugu lekukoa, baina streaming plataformetan 6 eta 10 arte jarraituko dugu, behintzat horrela tarte pixkat hartuko dugu, minaekin loziziago duteko. Hartara gerora ere, eduki alkarbanatzekoan ere, eduki tajuzkoa gaukiko du. Oso ondo. Ondo iruditzen izo, Jana? Primeran iruditzen zait. Baina orduan egin behar da galdera ona, hemen bukatzeko, ezta? Eta, bai. Ze presioa, inigo, jarri digazuna. Presioa eta presioa. Bai. Lotuko dugu Inigo Aranbururekin, ezta? Ze joan den astean ere hemen aritu zen berarekin lan egin duzu? Bai. Tombolan gainera, galdera esan nuen hortikan, tombola. Ze izan zen? Lankidia eta laguna. Bai, laguna, bai. Hori bere, gogorra, hori den neku lan fizikoa da, ez? Eta, niri asko guztien jate lan fizikoa ia, egia esan. Ez da, urtiak aurrera joan ez tot antzerki motori utzi nahi, ez? Horretan nahiko nuke jarraitu, lan fizikoak eta egiten. Eta bai, Inigorekin oso guztien, Inigorekin onginean talde guztiarekin, Jolanderrekin. Bai, taldean dia zineten jende kopuru de xente. Bai, Txineko, oso guztura. Bai. Lan interesgarria, oso interesgarria, gaia bera. Buru, zintzen bai. Eta hor dago, ez da egiteun ematen atarako diren emanaldi gehiago. Justo pandemian ganea suertatu zen, baina, 2 urtetan desente emanaldi egin genituen. Bai, ez da? Eta ganea, erantzun oso ona, eta bai, a ber. Watermelon sugar high. Jarraitzeko, ez da, esaten diazu, bai. Esan duzu fisikoarena gustatzen zaizula, eta uste dut zuretzat antzerkiarekin batera doala dantza, ez da? Dantza garaikidean aritzen zara. Bai, leirerekin, orain arte itxarrorekin on gara, Biteri Kulturetxean. Ahi esan, antzertin hasi ginen, antzerkin, hotxa, dantza, korputza, dana lantzen da, ez? Eta ez dut sekula utzi, dantza egiteari, ez diot utzi. Eta orain jarraitzen dut ere, bai, jarraitzen dut. Behintzako
askatasun momentua da, ez? Gorputza askatzeko unea atzo bertan, atera ginen danok, egan bezala. Egan, bai, espresatzeko aukera. Eta aktore bantzentzat uste duzu garrantzitsua dela gorputza ere? Bai, eszenatokian bizkate, bai, ez, presentzia lantzeko. Entzako beharrezkoa da, jende guztiak ez du lantzen, ez? Eta, bakoitzak bere tresnak erabiltzen ditu, ez? Mirentzako oso ahotsa bezala, edo abesten jakitea bezala, dantza ere bada, bai. Transmediaren alde egiten dugun apostu honetan, bagara eta entzuten ari zarete, batzuk Twitchetik, besteak Facebooketik, besteak YouTubetik, besteak noski irrati uine arrontetatik, bagoaz estudio zentraletara, informazioaren ariaren txanda da orain txerratxaleko 6etan, baina streaming plataformetan jarraitzen gaituzuenok, entzuten jarraitzeko aukera izango duzue. Arratsaldeon hor galduko zaituztegu noi eta ongitorri beste hoi. Keep calm and bigarren kafea. Eta hau esan da, jarra ezeko entrevistarekin. Ze berezia hau, ez da? Behin bakarrik gertatu zait? Eta etzinen zu gainera. Goiuri zegoen. Bai, plaza olarekin. Egia da, karo, denbora gutxi zegoenez, orduan pixka saltoka ju naiz galderetan, denboran, ere bai. Salto egiten utziko dizugu berriro, orain atzera, aurrera. Bai, pixka torre sentitzen dut, igual miren entzat ere, bai. Oso ondori zara hoiana. Errepikatuko duzu. Nik hitz egin nahi nuen, eta nik uste dut izan zela, mugarri moduko dat edo, ez dakit, antzeslan oso berezi bat kuaderno zuria. Ez dakit zuretzat ere ala izan ote zen? Berezia izan zen. Niretzat asko izan dira bereziak. Bai, karo, pentsatzen dut bakoitzaren zat. Iturben ama ere izan zen. Eta gero, Charlotte, guk ika bezala seginen kalean. Eta hor kaleko oso bereziak izan ziren. Eta kuaderno zuri, bai, izan zen. Agian da, bai, urbilago dago edo, bai, akaso horregatik, bai. Bai, berezi, bai, itziarrekin, dagurtzanekin, irurokorre, bai, oso lan sakona, barrutik, ez? Eta bai, buskate, esan da, azal, esaten da, oskirrilla, ez dotzun espetakulo bat da, ez? Eta aipatu duzu kale antzerkia ere bai, asko egiten zenula. Zer eman dizu zuri kale antzerkiak? Kale antzerkiak, hor ikasi dugu, gogoin bat, ika hor sortu zen kalian, ez? Eta zer, jendearen hurbiltasuna, jendeak ematen dizun, berotasuna, zer ikasi dugun, igual, agilidadia edo, ez? Piskata, askar egitekoak, askar aukeratzeko aukera ematen dizu, ez? Piskat hori, ez? Askartasun hori, ez? Bizitzasuna. Orain, kale antzerkia egiten dela esango zenuke, gutxixio egiten da akaso? Ez, asko egiten da esango zenuke. Dantza kalera, atera da. Bai. Orduan, dantzak kale hartu du. Bai, hori egia da, jaialdi asko daude dantza kalean egiten dutena. Lehen igual malabarak, akrobaziak, akrobatak egoten ziren modura, dantzak hartu du. Eta ondo, ez? Eurake, euren txokoa hartu dut. Bai. Ze jenteak ez du dantza antzokitara eramaten orduan, eurak kale atera dira, ez? Bai, bada modu bat, ez? Jendearekin ere hurbiltasun hori lortzekoa edo konektatzekoa, ez? Bai. Aipatu dugu lehen dantza zuretzat ze garrantzitsua den, eta zuk antzerki eskolak ere ematen dituzu, urteak daramatzaz badibidez Hernanin, ez? Antzerki eskolak ematen. Bai, hasi nintzen, Lasarten, Andoainen ere bai, eta nahi Hernanin, beti nahi izan dut Hernanin emon, ze, herria da, nire herria. Eta, eta igual, zerbait sortzeko eta jendia aukitzeko igual, ez da ize unetan hauen behar da, eta horrean, beti jende bat egotia hor, zurekin egongo dana sormen horretan, eta bai, eta hor beti emakume inguratutan nago. Bai? Bai, mutil bat, beti, eta talde polita dago esan. Eta zer landu ohi duzu edo nola lantzen duzu beraiekin antzerkia, zer da eskaintzen diezuna? Jolas dramatikoak. Beti egoera baten jarri, gorputzaz, egoera ezberdinak adierazi, ahots pixkate bai, arnasketa, testu bat nola irakurtzen dan, nola ahoskatzen dan, eta gero beti hasten gara, improvisaketak egiten, gero ekainean, erakusketa bat, erakustaldi bat egiteko jendearen aurrean, ez? Sortu dan
estendekin edo goraekin, lako antzesan txiki bat egiten dugu. Eta zer uste duzu ematen diola antzerkiak jende honi guztiari? Jende dator ondo pasatzera. Eurak esaten diate, gu barre egitera gatoz. Beti ez dute lortzen, barre egitera, ondo pasatzera, disfrutatzera eta askatzera. Esan ondo pasatzera gatoz. Horretara, bereziki, I'm in my bed, you're not here, and there's no one to blame but the drink and my wandering hands. Forget what I said, it's not what I meant. And I can't take it back, I can't unpack the baggage left. Aipatu duzu ikasle asko barre egitera, ondo pasatzera etortzen direla. Eta betiko galdera izan ohi da, ez? Komedia, drama, zer nahiago izaten dugun. Ez dakit aukeratu inbeharrote den, edo azkenean pertsonaia bera ere, ez? Batzuetan nahiago zu pertsonaia bat, edo gusturago egin duzu modu batengatik edo besteagatik. Edo gaia, edo obra den arabera, nik ez izango komedia nahi dut egin, drama egin nahi dut, obra den arabera, obrak ze ematen dizun, horren arabera egiten duzue. Ni bentsat, Bai, eta Totok, orain arte zeman dizu? Orain arte, egia da, orain estrenatu duzu, bai? On gustora egia esan, egin ditugun plazetan, antzokietan oso gustora, jende oso gustora egon da, Eta nakeratzen dira harrituta edo flipauta, zenbat, hori dena zen hori ikasi duzu, zenbat testu, ez? Onian, ez dut esaten, zenbat. Zehaztuna edo egin den, ez? Onian, zenbat testu eta... Ba, eta oso testu polita da egia esan, metaforaz beteta dago, ez da naturala. Ez da gertukua egiten da. Bai, baina, beraz. Idazleak oso ondo idatzi duelako, eta itzulpenak Keparena oso polita. Kepa erraztik itzuli du, hori haren nintzen bilatzen. Bai, eta oso ondo egin du, eta oso errez iristen da. Ze idatzitan erabiltzen ditugun iztegia oso komplikatua da, ez? Eta berak, Kepak, gertutasun hori, ez, lortu da. Ze garrantzitsua den hori askotan, ez? Eta niri gertatu izan zait, agian gazteleraz idatzita dagoen antzezlan bat gero euskerako bertsioa segun nola egin den itzulpena batzutan arrotza egitea bezala. Eta nik uste garrantzitsua dela hori naturala izatea eta publikoak ere hola jasotzea, bestela. Osan joera dagoenez, hitz polita sartzearren alako bueltak emateko zuzenian hitz egin behar. Bai, eta ez esan du. Galdu itezara hor. Bai, guztiz. Bai, esan behar nuen, nork idatzi duen testu originala, Mafalda Bellido Txutxok. Hori da, hori esan nahi nuen, horren bilan oso testu metafizikoa da, ez egiten dugu galdutako hizkuntzei buruz, nire pertsonaia, ez da historialaria, edo irakaslea da, eta historia irakasten du, eta galdutako hizkuntzak irakasten ditu, ez, orduan. Hala? Orduan hori, agertzen da, ez? Bai. Bai, orduan testu oso bitxia. I'm falling again, I'm falling again, I'm falling. Bai, gustera joan beharko dugu. Nik uste baietz. Esan dugu oraingoz bihar Bermeon izango zaretela, izango direla, eta hortik aurrerakoak joango gara aipatzen gure agendan asteburuz asteburu, ezta? Bai. Ostegunero. Esan behar du ganera, joaten garen antzoki guztietan egokitu egiten garela. Erosi txiki, handi izan, gutzak nahiago dugu, txiki izatea, baina gora eta bera gabiltza, ez gara jendearekin sartzen, Ez da dia inor beldurtu, ez da? Ez gara sartzen, baina gu bagabiltza gora eta bera. Orduan, aprobetxatzen dugun antzoki bakoitza daukon berezitasun horiek, politiago edo dinamikoa izateko. Bai, niri hori asko gustatzen zait, azkeneko batean Balbean ikusi nuen, Balbea, H-teatroarena, eta jokatzen zuen ere publikoarekin parte hartu gabe, publikoak, ez, batzuetan urduri jartzen gara olakoetan, eta hori eskertzen da ere ikuslearen aldetik, bai? Guretzat publikoa sagaztia da.
Orduan, Sagasti artean gaude. Begira. Gure etxeko kanpo aldea. Nire lehengo etxeko banatu. Bai, banatuta zaudete dagoeneko. Bai. Horein bai, streaming bitatzez jarraitzen gaituzuenok izan duzuen eduki premium nonen ostean, agurtuko dugu Mirengo Genola, eskerrik asko Miren gurera etortzeagatik, eta kakapila, Sagasti artean ere kakapilatu da, ezta? Bai, kakasarra. Eskerrik asko Miren. Zeueri. Oiana Maritoren agen bedatorren ostegun erarte, ostegun gizen izango. Opa, ni etorreko naiz? Juno Romatiti barguren zu datorren astelen erarte. Bai. Eta zuek entzule, bihar arratsaldeko 4 eta 5 gu hementsi izango gara, Naiz Irratian, bigarren kafean, eskerrik asko hori izateagatik. Aio! Keep calm and bigarren kafea.